Nire izena, kaixo egunon, nire izena Ainara Portalarrañaga da, eta gaur Isidro Alberdi Olearen etxean aurkitzen gara, Ondarrun, 2013ko azaroaren 21ean, eta lehenik eta behin, Isidrori bere baimen eskatu behar diogu, elkarrizketa grabatu ahal izateko eta bilarko gunen publikoarentzat eskuragarri egon dadin. Orduan, zure baimen ematen diguzu, Isidro? Bai. Oso eskerrik asko eta elkarrizketari hasiera emango diogu. Ederto. Lehenik eta behin, nahi dut pixkat komentatzea edo nola izan ziteken ze oroitzapen dituzun edo zer rekuerdo dituzun txikia zinenekoa. Zezu hemen jaio zinen, ez da? Ondarrun bertan jaio zinen. Bai. Ondarrun jaio eta amaitu urteaz zestu ezautu nuen, zestue gure etxari beste pelotari batek erregalatzen zesto batxo bat, zesto txikitxo handixe, zagiru izan da zesto handixe, ne baino handixe zen, baina bueno. Eta holantxek 12 urteaz hasi nintzen zestuaz Ondarruko frontoien lehenengo, Basaka Ondarruko frontoien zeukan, rebotegi zeukan, da pelota guzti juten gazkun, behiko bidea, banko bat egon gaina, lehenako kaja de ahorros, Bizkaia ero, Bizkaina, dala. Eta, han ebiltzen ginen kristal bat apurtu, bestia apurtu, goiko pisora pelotian, frontizik ez beste dana zartaten gendun. Frontizik handiz izan, baina beste danak azartaten gendun zen. Eta gero geldik gero hasi ginen mutrikure. Mutriko ondia frontoi txixe zen, eta rebotie eta antxe, haian zenbat urte arte, igual 15 bat urte arte, 14 urte arte ero, antxe. Mutrikure juten ginen, autobusin jun, bueltan oinez etorri, zegoen, danetako zegoen. Zegoen dire danetako, oinez bueltan. Eta gero handik, hasi ginen, bizkat zeritxua, bizkat neugazen lehenguzu, lehenguzukin hasi nintzen pelotan. Nola izena zuten? Lehenguzuk Arrostegi. Bai, Arrostegi, gaur egunin Las Vegasen da. Arbe pelotan jogatu ban, Las Vegasen alkarrea jogatu gendun, bertan ongo andraskue, bertan ezautu ban, bertan eskondu zan, da angel ditzu zan. Eta izena nola dut? Ibon, bai. Ibon Arrostegi olea, gure ama eta haren ama aizak. Eta, holantxeik, gazi ginen markinan. Da, markinan, geunkan, maixue geunkan, Argoitia. Eta Jose Argoitia, bai. Da, are, geldik antxa hasi ginen ikasten esatengo moruen pelotan. Da, gero, kampeonato batzuk eta goten zin, eta besti, eta Iboneaz gaina, jokatu nahen baten partidotxo bat, 14 urteaz, gure, zeinik 14 urteaz, pelotan azten, eta gero hori ikastolan beba izatengo morun, eta gero kaja jostexan ibiltze ginen. Kaja josten? Bai, armintxanin, eroten ginen, kaja josten, akorraten partidu jogatu den dunin markinan, armintxaneko danak juntzien, usaua guztik, lagur, zau hazin, danak markina eta Ondarruko beste jente batzupe bai, eta bai, pelota gaztik ondigan, da, txalu eta haute beste. Torfeo txiki bat irabazi gendu, baina postek. Da horre hon ginen, hoxe, 17 urte. 17 urteaz, enerun batin, usten dut, bai. Enerun batin debuta gendun Bilbon, Club Deportibon. Club Deportibon debuta gendun. Debuten zen, 5 lagun, bat hona gaina urte ban, bat txikito Olibar, figuri urte ban horrek. Txotxo. Txikito Olibar, Katxo, Angel Antzabal, Arrostegi hori, nire lehenguzue, Ibon, eta neuk, debuta gendun. Da gero handi jungin jan, handi Zaragoza, urte betein gero. Zer postutan debutatu zen ontzu? Ni Zagero. Bueno, parkatu. Zagero azkanin. Delanteru guztan gaztan, geixa guztan gaztan. Horma bitxak eta horreko dejadak eta horrek geixa guztan gaztan zen, baina azkanin Zagero, da gero hortik, urte betein gero Deportibon, jugun jan Zaragozara. Eta pixka debutatu zenun egun hori, nola gogoratzen dezu edo? Bueno, profesional, debutati, gauza politxeok,
Eta hori bai, horretxaz agortzena guztua. Etxean nola hartu zuten, komentatu zen hilenen asmoa zenula, Pelotan. mundu hortan profesional modu? Bueno, ni nebri bizikletik gustatzen gaztan, bizikleti, gustatzen gaztan. Baina ama beti bilen, burua apurtuko zu, bestingo zu, jauzin gozaz, bestingo zu, azkan nire zestu ekarrizten da, alaba, zestu ba. Bai, deporti gustatzen gaztan dana, baina, bueno, azkan nire bat zestuaz. Eta momentu horretan, zu bezalako gazte batentzat, ondarruko gazte batentzat, ze aukera zeuden, ja eskola amaituta edo, ze lan aukerak edo zeuden? Edo zein fabrikatan hastia lanian? Amen, bai, oso lago esan bat izango zen. Ni neu segulena gurazuik ez izan arrantzalik, eta ni neu, claro, orduan ondarrun, gurazuk eta arrantzalik bat zen, zeimik normalmente itxosa. Ze orduan itxosu ondo bilen, itxosu nahi dut ezan, bueno, gerua hobeto ondikan, zazoi baten berrota malauan, orduan ondo bilen, berrota malauan da ikusiko zu argazki batzuk, ondarri guzti txalopaz beheta ikusiko zuz. Da gaur, lau txaloparaz, galantxetok. Baina, bueno, baina izango zen niri itxosa ez, baina, erose, ez da, arrotza erozoze ikasi biko nogan, zoze, biharren biko nogan. Normalen garrantzitsua izatea zen, norbaiten, padrino bat edo, aita bitxin bat edo izatea, pilotan hastezen? Pilotan hastezen, bai, laguntzen, abertzatxik izango, ez dut izango, horrek asko laguntzen dau, Baina, klar, lehenengo pelotan hasten zanin, izan ez, txotxo figuri ez izan urtean horrek, ja Bilbon jogatzen ganin guaz, ja ikusten zan, jokatuko bana. Asko, nintzen zan, figuri izango zana. Eta, klar, behin azitxe gero, beti, bai, padrino bagazu, beti, batek bestiei berbain je, oiarrak, euran hartin, bate bestiei berbaitzetzen eta horre beti laguntzetzu odonala, baina, bai. Eta, zuk momentu horretan, zein mireste zenun edo, ze pilotari izan nahiko zenuke? Hombre, nahi, figurie. Nik egiz izan da ez, figurak egin zuen. Figurak egon ziren orduan momentun, baina loko bazak pelota melantzen bain, eukibizu, ez zuk izazun, suerti be bai. Entxufi bagazu, bale, baina suerti be bai. Igual guaz alkarra zoko gautakuk, egon ginean, frontoi baten, gero junzien beste frontoi batea obiegoa, eta parten barren jugatu ben. Zueldo obiegoak eta enten duzu. Hori, baina ni neguena dangutzen bat. Ni honi txantok izan, Las Vegasen, gero Orlandotik neuk junginan, Daytona junginan, zen niri geixan Orlando, Floridan barrunda, zateko morun. Ni beti izan da, ni plaxe guztua ez da beti, kosti, nahi zan, eta nire gauz izan Daytona juti, eta holantxe konsegi noan Daytona juti. Orlandoan urte bi nintzen, fronte bi bat zen, Orlando eta Tallahassee, enpresa barriak, Tallahassee Queens, hobeto esan da. Eta han beho batu noan, temporada bat, baina hirugarren temporadako Orlandoan, jungunean Daytonara. Eta Daytona beste gauza bat, eta plaix eta jasoz, neuzatu zeruzan. Da holantxe. Pixkat, bueltatuta zure gazte denborara edo, momentu hortan markinan edo mutrikun edo jolastezen utenean, ikustezen dituzten noiz behinka edo lantzian behin figura hondiak edo entrenatzen edo saioak iten? Markinan bai. Markinan entzatxaten, eta gero orduan amabi urteaz, da orduan frontoik, 6 hilabeteko frontoik egoazen Ameriketan. Gero gu erretirien janen urte guzti esan, temporada digu, frontoik bakotxen. Mi orduan 6 hilabete jutezin, eta jutezin orduan 5 hilabeteko, 6 hilabeteko Ameriketan guzien, gero boitan tortezin. Batzuk Barcelona joatzen, beste batzuk Andramaiztan da Carmenetan, Markinako jasietan da Markina joatzen, da gero Durango jasietan Durangon, da Gernikan hortzik hiru frontoik joatzen zestaz. Deportion joatzen, baina geixen Markinan.
izan dara Universidad de la Pelota, esaten da morun. Da markinan, da hor bai, hor geunkan zuberti ba hoxe, ba, lantzemen domeketan da jute ginen da, delanteko eta ornu bazen txino bengoa, eta ondarresa, eta gizasola, eta lekube, eta pelota ipilu, batzu lagotxoaz, da. Bestik nautxua bazen, txabe eta honek nautxua bazen. Baina, pilu, Aramaio ondarrutarra, horrek erutu bane, jente pilu erutu bane markina, figuri gazte-gaztatik figuri esan da. Eta horrek ikusitxe, gero zageruk, horre delanteru zen zageruk, Txorruka, Txutxo, eta Jogana, eta, bueno, bat matzulako, eta belaten barkatziak, baina, claro, horrek guztitxeo eta ikustu zen duen, honek jango ikuti honek, jauen. Eta baixo, ontxe pelotan, ontxe fuelin ikusten zenak, eta gentieta, eta kriston iziona euken. La hostia, pelota xe, la hostia, figuri. Gu hondigan gazten ginean, da, bueno, hondigan neskakin da, mile kalabaz hartzen gendu zen, baina, bueno. Nire izena, kaixo egunon, nire izena Ainara Porta Larrañaga da, eta gaur Isidro Alberdi Olearen etxean aurkitzen gara, Ondarrun, 2013ko azaroaren 21ean, eta lehenik eta behin, Isidrori bere baimen eskatu behar diogu, elkarrizketa grabatu ahal izateko eta bilarko gunen publikoarentzat eskuragarri egon dadin. Bai. Orduan, zure baimen ematen diguzu, Isidro? Bai. Bale. Ondo, eskerrik asko eta elkarrizketari hasiera emango diogu. Ederto. Lehenik eta behin, nahi dut pixkat komentatzea edo nola izan ziteken ze oroitzapen dituzun edo zer rekuerdo dituzun txikia zinenekoa. Zezu hemen jaio zinen, ez da? Ondarrun bertu jaio zinen. Bai. Ondarrun jaio, eta amaitu urteaz zestu ezautu nuen, gure etxari beste pelotari batek erregalatzen zesto batxo bat, zesto txikitxo handixe, zageru izan da zesto handixe, ne baino handixe izan, baina bueno. Eta holantxek 12 urteaz hasi nintzen zestuaz Ondarruko frontoien lehenengo. Basaka Ondarruko frontoien zeukan, rebotegi zeukan, da pelota guzti juten gazkun, behiko bidea, banko bat egon gaina, lehenako kaja de ahorros, Bizkaia ero, Bizkaina, bueno, dala. Eta, bueno, han ebiltzen ginen kristal bat apurtu, bestia apurtu, gero goiko pisura pelotian, frontizik ez beste dana zartaten gendun. Frontizik handiz izan, baina beste danak azartaten gendun zen. Eta gero geldik gero hasi ginen mutrikure. Mutriko hundia frontoi txixe zen, eta rebotie eta antxe, haian zenbat urte arte, iguale 15 bat urte arte, 14 urte arte ero, antxe. Mutrikure juten ginen, autobusien jun, bueltan oinez etorri, zegoen, danetako zegoen. Zegoen dire danetako, oinez bueltan. Eta gero handik, hasi ginen, bizkat zeritxua, bizkat neugazen lehenguzukin hasi nintzen pelotan. Nola izena zuten? Lehenguzuk Arostegi. Arostegi. Bai, Arostegi, gaur egunin Las Vegasen da. Arebe pelotan jogatu ban, Las Vegasen alkarrea jogatu gendun, bertan ongo andraskue, bertan ezautu ban, bertan eskondu zan, da angel ditzu zan. Eta izena nola dut? Ibon, bai. Ibon Arostegi olea, gure ama eta haren ama aizak. Eta, holantxeik, gazi ginen markinan. Da, markinan, geunkan, maixue geunkan, Argoitia. Eta Jose Argoitia, bai. Da, are, geldik antxa hasi ginen ikasten esatengo moruen pelotan. Da, gero, kampeonato batzuk eta goten zin, eta besti, eta Iboneaz gaina, jokatu nahen baten partidotxo bat, 14 urteaz, gure, zeinik 14 urteaz, pelotan azten, eta gero hori ikastolan beba izatengo morun, eta gero kaja jostexan ibiltze ginen. Kaja josten? Bai, armintxanin, eroten ginen, kaja josten, akorraten partidu jogatu den dunin markinan, armintxaneko danak juntzien, usaua guztiek, lau zau hazin,
da danak markina, eta ondarruko beste jente batzupe bai, eta bai, pelota gaztik ondigan, da, txalu eta haute beste. Nalo, trofeo txiki bat irabazi gendu, baina postek. Da horre hon ginen, hoxe, 17 urte. 17 urteaz, enerun batin, usten dut, bai. Enerun batin debuta gendun Bilbon, Club Deportibon. Club Deportibon debuta gendun. Debuten zen, 5 lagun, bat hona gaina urte ban, bat Txikito Olibar, figuri urte ban horrek. Txotxo. Txikito Olibar, Katxo, da Angel Antzabal, Arrostegi hori, nire lehen guzue, Ibon, eta neuk, debuta gendun. Da gero handi junginan, handi Zaragoza, urte bete egin gero. Ze postutan debutatu zen ontzu? Ni Zagero. Bueno, parkatu. Zagero azkanin. Delanteru guztan gaztan, geixak guztan gaztan. Horma bitxak eta hori dejadak eta horrek geixak guztan gaztan zen, baina azkanin Zagero, da gero hortik, urte betein gero Deportibon, jugun Zaragozara. Eta pixka debutatu zenun egun hori, nola gogoratzen dezu edo? Bueno, gauza, profesional debutatiba, gauza, polutxeok. Eta, hori bai, horretxaz agortzena, guztua. Etxean nola hartu zuten, komentatu zen hilenen asmoa zenula, pelotan profesional modu? Bueno, nire ebriz bizikletik guztatzen gaztan, gustatzen gaztan. Baina ama beti bilen, burua apurtuko zu, bestingo zu, jauzingo zaz, bestingo zu, azkaninek zestu ekarrizten da, zestu ba. Bai, deporti guztatzen gaztan dana, baina, bueno, azkanin bat zestuaz. Eta momentu horretan, zu bezalako gazte batentzat, ondarruko gazte batentzat, ze aukera zeuden, ja eskola amaituta edo, ze lan aukerak edo zeuden? Edo zen fabrikatan hastia lanian? Amen, bai, oso lago esan bat izango zen. Ni neu segulena gurazuik ez izan arrantzalik, eta ni neu, klaro, orduan ondarrun, gurazuk eta arrantzalik bat zen, zeimik normalmente itxosa. Ze orduan itxosu ondo bilen, itxosu nahi dut ezan, gerua hobeto ondikan, zazoi baten berrota malauan, orduan ondo bilen, berrota malauan da ikusiko zu argazki batzuk, ondarri guzti txalopaz beheta ikusiko zuz. Da gaur, lau txaloparaz, galantxetok. Baina izango zen niri itxosa ez, baina erose, ez da, arrotza erozoze ikasi biko nogan, zoze, biharren biko nogan. Normalen garrantzitsua izatezan, norbaiten, padrino bat edo, aita bitxin bat edo izatea, pilotan hastezen? Pilotan hastezen, bai, laguntzen, abertzatxik izango, ez etzik ez dut izango, horrek asko laguntzen dau. Baina, klar, lehenengo pelotan hasten zanin, izan ezik, txotxo figuri ez izan urtean horrek, Bilbon jogatzen ganin guaz, ikusten zan, jokatuko bana. Asko, nintzen zan, figuri izango zana. Eta, klar, behin azitxe gero, beti, bai, padrino bagazu, beti, batek bestiei berbain je, oiarrak, euran hartin, bate bestiei berbaitzetzen eta horre beti laguntzetzu odonala, baina, bai. Eta, zuk momentu horretan, zein mireste zenun edo, ze pilotari izan nahiko zenuke? Hombre, nahi, figurie. Nik egiz izan da ez, figurak egiten zuen. Figurak egon ziren orduan momentun, baina loko bazak pelota melantzen bain, eukibizu, ez zuk izazun, suerti be bai. Entxufi bagazu, bale, baina suerti be bai. Igual guaz alkarra zoko gautakuk, egon ginean, frontoi baten, gero junzien beste frontoi batea obiegoa, eta partin gogatu ben. Zueldu obiegoak eta enten duzu. Hori, baina ni neguena dangutzen bat. Ni honi txantok izan, Las Vegasen, gero Orlandotik neuk junginan, Daytona junginan, zen niri geixan Orlando, Floridan barrunda, izateko morun. Ni beti izan da, ni plaxe guztua ez da beti, kosti, eta nire gauz izan Daytona juti, eta holantxe
konsegiu noan Daytona juti. Orlandoan urte bi nintzen, fronte bi zen, Orlando eta Tallahassee, enpresa bardinak, Tallahassee Queens, hobeto esan da. Eta han jugatu noan, temporada bat, baina hirugarren temporadako Orlandoan, jungunean Daytonara. Eta Daytona beste gauza bat, eta plaix eta jasoz, ineuzatu zeruzan. Da honetxek. Pixkat, bueltatuta zure gazte denborara edo, momentu hortan markinan edo mutrikun edo jolastuzten dutenean, ikusten dituzten noiz behinka edo lantzian behin figura hondiak edo entrenatzen edo saioak iten? Markinan bai. Markinan entzatxaten, eta gero orduan 12 urteaz, da orduan frontoik, 6 hilabeteko frontoik egoazen Ameriketan. Gero gu erretirian janen ja urte guzti esan, temporada digu, frontoik bakotxen. Orduan 6 hilabete jutezin, eta jutezin orduan 5 hilabeteko, 6 hilabeteko Ameriketan guzien, gero boitan tortezin. Batzuk Barcelona joatzen, beste batzuk Andramaiztan da Carmenetan, Markinako jasietan da Markina joatzen, da gero Durango jasietan Durangon, da Gernika hortzik hiru frontoik egoazen zestaz. Deportiboan joatzen, baina geixen Markinan, izan dara Universidad de la Pelota, esaten da Moron. Da Markinan, da hor bai, hor geunkan zuberti ba hoxe, lantzen domeketan da jute ginen, da delanteko eta ordu bazen entxino bengoa, eta ondarresa, eta gizasola, eta lekube, eta pelota ipilu, batzu lagotxoaz, eta bestik nauzia bazen, txabe eta honek nauzia bazen. Baina, pilu, Aramaio ondarrotarra, horrek erutu baina, jente pilu erutu baina Markina, figuri gazte-gaztatik erutu horrezan da. Eta horrek ikusitxe, gero zageruk, horre delanteru zen zageruk, Txorruka, Txutxo, eta Jogana, eta bat matzulako, eta belaten bat barkatzi egu. Baina, klaro, horrek ikusitxe, eta ikusten zen duen, eta honek jango ikuti honek, jauen. Eta eixo, ontsa pelotan, ontsa fuelin ikusten dizenak, eta gentieta, eta kriston iziona eukuen. La hostia, pelota xe, la hostia, figuri. Hondigan gazte ginean, da, hondigan neskakin da, mile kalabaz hartzen duzen, baina, bueno. Horregi honetan. Eta debutatu zenun esan duzu Club Deportiboan, Bilbon, eta gero handik antzen badenbora, juntzinean Zaragozara edo? Urtebete, justu, gilean batin enerun junginean, zeintzuk junginean, bost, txikito Bolibarrez. Antzabal, Katxo, Arrostegite, neu, lau. Da, junginean Zaragozara. Da, Zaragozan, Zaragozako frontoi luzie. Eta, guztua, erretxik urtetezun kanpo eta gero zeuzinean, zer nahi zen bexi buru, duten duen. Etxin baso bazen, etxia etorri zinean, anezkeunkan ordoik, zateko burun. Bueno, ez gaixan, golfu ez gaixan, baina, beste bizimura bat, eta han zatututen burun, egun nitxan, 15 hilabete. Eta normalian zeitezen duten egun normal batian edo? Egun normalmente jutenean parke dara bat aboran, parkea jutenean zahartzen. Egunero zatengo burun, ibiltzera, parkea, pinuk eta gute ginen, egunero gute ginen parkera. Hanean, Pilarra baina Pilarra egitxe gute ginen, egitxetan da egitxe. Bueno, partiduan aurretikan agian, partiduan baten aurretikan edo, zinezta juten? Nora? Pilarrera. Behin jungaz, nuzatea zertzik, enten duzun. Beste modo batea pentsatzen zen du, gaur beste modo batea, horrek gora beren nuzartzea. Enten zu? Nuzartzea, erreligioa da nuzartzea. Bai, jute ginen Pilarrera eta netzut esan, baina bizimuro tranquilo egiten duen. Eta normalen zeitezen duten? Goizian parkea jute zinazten, pixkat ibili? Bai, gero bueltan pensioen bizi ginen. Nola izan aztu, pensioa? Esan da, pelotoi bat izan dago asteazu. Asteazu, bai. Andreas, antxe pensioen ginen, ni bakarrik ez beste pelotoi pilu behon zine
bertan pensioen, eta han egon itxan urte betero, egon itxan, baina demonios de Blas, Dios, esan, jaten emoten zan, me caguela, ostra, zan dana, Diosa, puño cerrau, zan dana, la hostia, zegoen, lenteja batek ezagun urtengo ez da ontxepez. Eta bai, bizkapai, eta, Dios, gabazkuten bazinen igual goziaz, igual zarnia bala, eta jaten ez daik zema kobratizkun, ezagerau, me cago, latin 10 bidar gexia, igual, zatengo, egin gendun beste pensio batea, beste eskapa gendun, beste berretxoar batzukin, zueko eta, bueno, markinen dago eta berni, pelotan alkarra zebitxago, Jakartan alkarra zon ginen, da beste Pedro Mugartegi hori alkarreaz, da haretzen pensio jo nintzen, izenik ez da itxezen, baina han ondo motosko baten, han pilu, han guztua hon nintzen. Lehenengoan pizka gozia? Lehenengoan, ez da, gaztea zupa, Andri eukanela, aztea, baina, zirina, eske, enutxe, hartu dugu gorra etxa, meka bola etxe. Eta tenutu zen ebiz hartu behiken berak, bueno, bahilgia, ondozko, jasuz, ondala urte pilu, hanen pentsan nozion ginen, irueta behatzi, ez, irueta marrin, egon ginen, irueta behatzien debutak gendun hemen, irueta marrinan, eta, hoxe, gero handik, Jakartara. Eta normalen ze bizi zein azten, zenbate konpartitzen zenuten gela edo? Gela, Lau lagun edo? Gela baten ez? Bai. Ez, bera pensinume bai. Batzuga zen gela batzuga zen oibikuk, ni bakarra nokala uste dut. Txikitsua, baina, bai. Eta partiduk ze izatezian, atxalde gabian? Hartzaldin egabaz. Bai, hartzaldin egabaz jantezen. Otamabost tantora, otamar tantora, beste batzuk estelarra otamabostea. Eta, ez da itxe, gugatzen duen, ez da, aztien igual iru bidar da, bai, zuzten, bai, geixa da igual. Zeitezen duten orduan, goizian parkea jute zinazten, eta gero arratsalden, estaldu ondoren eta zeitezen duten pixkat entrenatu eta gero ja jokatu? Siestatxu, ero. Siesta? Da gero jokatu dut, gero gabazko gatu, gero hiru tragotxo hartzea, eta arrazaldin be, bai, txikito gutxe, ze, kriston ambienti guan, Zaragozan kriston ambienti, fakultaten medizina guanan, orduan, eta bai xu, zurmoko gaztik eta egoazen orduan, pilu, eta txikito guan da betxen gendun bertan, ambienti gualako, netzen. Txikito barik eta gaztetatik txikito egin jo, ondarrotarren xetir hori. Ontxera pixka galtzen baina, bueno. Eta harremana mantentzen zenun etxekoekin? Aita eta amai gurasoi idazte zen? Bai. Orduan bai, akabo, Espane ban irezten, boronki ban. Orduan, zestoi pestozten bizaltzen bestelanik. Zesto barretxak, ja mutrikun itxeskun, Antoneik itxeskun zestuek, Fermina Antoneik. Eta, klaro, apurtzen, hango irabazten gendun, ze irabazten gendun. Zer mazan? 15 mila besta. Ordurako diru zen. Bai, 15, horako bat, 15 usten honik. Itxango mazala. Hona jausten ondo. Baretx bilone 3 mila besta debuta gendune. Hori bai, horreaz egazko nahi jaten ez da autobuse bat egunero jute ginen da. Ze intendentik egunero eratxezkun Martin Aldekoa zan intendenti. Da harek egunero jumbi gineela, la ostra. Espagendu jogatzen be, bestik guztia. Beste pelotaxek guztia, ikastea, hala ba. Eta iruta boste egunetik, nik ez da, igual irurunde perri egun ginen Bilboa, gitxienien, benetan. Domeketan be bai zan, launak zina eta haute bestit, gu venga, Bilboa. Naitxe jokatu ez Bilbora. Baina, bueno, segi, ez da nik aztuko hasta nundin abilenda. Esan, bai. Eta nola goatzen duzu edo pixkat Zaragozako esperientzia horren? Han esperientzia honako egin duen, guztua bile ginen. Bai, guztua bile ginen, zan lehenengo salidi, zatzuten, klaro, itxin zarrute hon, Dios, txoixan mugure, abixatik urtean da beran hori egin, beran bixe muru egin, esperientzia hona, politxoak egin duen, politxo. Ni soldautzen sartzeko, orduntxe sartzeko nebuan, eta orduntxe mosten Jakartako kontratu, Zaragoza iritsi zitzaizun edo honea etxea, kontratua?
Jakarta? Bertan, Zaragozan. Bai, ze enpresa bazan Jakartakue eta Zaragozakue, eta baitxe Bilbo bai, hori zan Arantzibia. Jakartako frontoi zabaldu ganak, eta baitxe Makaue berak zabaldu gan, da Arantzibia. Horrek hori zan, hori zer da, Zaragoza, Bilbo Deportibo bera beruan, eta Martin Aldekoa zan, intendente Bilbo nekuine bana, han beste bat eguan, han Zaragozan eguan, Pradera. Baina honek Aldekoak juntzan Jakartara intendente, da, klaro, hemen beraz debutaten eguan, da, zateko morun berak emostan kontratu Jakartara juteko. 15 hilabete egin gero, Zaragozan. Aprilen goian. Momentu hortan ikusten aukera bat bezala pilotatik bizitzia edo juntzan pixka suertatzen? No, nik bestik ikusten ditun tire etxe bela, ezan ondo bizitzile, bizi ondo. Aurreatu, aurreatu, bai, gutxizio, da bizkaten horbera golfritxua inan, gitxio, eta, Jakartan ezkerrak hori egizera. Ez datxe Enrikek esplikatzen baina Jakartan ezkerrak sueldo hor dixe, berren dolarrero orduan bizaltzazkun etxera, hilero. Zuzenean, zuen soldatatik? Bai, ondigan gaztin ginen da, etxera, ezkerrak etxe bizaltze, bestelanik, lagostra. Torriko nitxan bestelanik, baule horregatena, baula ez torren txan korala ez betea. Korala, gehitxoz junde, edo baldizien, altxe bete eta altxekin torren txan, zateko morunde. Baina enpresi bizaltze ban, hori diru hoi. Eskerrak, etxei, eskerrak etxei, handik ero apartea horretzen gendun. Baina, zematan geixeuki, geixa eskabatetzu, da ondigan gazti gaina, izango estazu, 20 urtea ez da. Eta, zuk ze izenakin debutatu zenun? Debuta ineban Deportibon Oleaz, aman apelliduaz. Eta nolataz ez? Gero Las Vegasea jo nitxanien, uste dut izan zala. Las Vegasen eguan beste, gernikar bat, delanteru. Olea, depine binean, Olea primero, Olea segundo, zelako, Juan Carlos primero, Juan Carlos segundo, me cago en la hostia, rey Dios. Segundo eta tercero egizun nahi. Beste bat, urtsurtu, baina, Isidro. Hortzetxik, debutan eban, Deportibon Isidroaz. Beste Olea bat egoalako. Beste bat, gero beste bat, Markinarra, bai. Eta nola goatzen duzu pixkat bidaia intzen hona Jakartara? Nondikan atea zinen, Zaragozatikan edo honea etorri zinen Ondarrua eta gero? Zaragozatik. Zaragozatikan zuzenean? Zaragozatik, ez. Nahi zuen zelan ara jumenio lehen, ez. Zaragozatik lehenengo etxea torren itxan. Zaragozatik etxera, eta... Eta etxean zen mozatu zuten, jakitia jara? Hoxe gura etxe pozik. Gustatzen gagun peloti gustatzen gagun, da etxe pozik, baina aman etxea eta lehen ezakerak, aman etxea Jesus, baina, da zeman porako eta urte birako, ze kontratu urte birako zen, viaji ez da izan kostako zen, pilu, hori impresipate ban. Baina, aparte eta antxe pixkat, ama pixkate penaz. Ixe urtebi nitxun, aprilen jo nitxan, da gero ni etorren nitxan, marzu etorren nitxan, azidentik guien duen lako. Eta holantxek. Eta nola goatzen duzka hemendikan atera eta Jakarta intzenuna? Abioian eta juntzen jaztenean. Nola goatzen duzu bidaia? Bidaia, ez noa jungina lehenko, Pariseros ginen jun autobusin, usten dut junginala, hori kontakotzen, Enrike kontakotzen hori. Zarek bizkate geixa gelditzen gauko eta niri baino. Baina bai, autobusin juginan, gero handik ez da lau parada ero. Da izan bat genduzen hor zier, eta ongerran da bizende togixan. Eta Beirute gelditzu ginen, seguru, una jauzten, korretan. Baina, bueno. Eta, zemuzko harrera intzizuten hor Jakartan? Jakartan, lehenengo geunean, allá gainean, lehenengo avionetik urten genduenean,
beru, nolako beru izakul ikusi barik, beru itzala. Eta urten duen, bueno, zan da hori, recibimientu hori, izan zen, gauza politxe izan zen, ze guazen eskapilu guazen, eurak ezaskuna, bertako telebizioak atrizak eta haute zile, holako lora, holako koronio zan da hori, lora fardu ero, dana ala, bako txai holako bana, eta zan duen, joder, la hostia, hori, recibimientu, dios, hori betzan da, jaui guazela, ero, ze gixera, unian ondo, Eurentzako gauza handisak ginen, gero, pentsako den igual, deportistak. Horren deportisti, igual pentsako den, ginela, geuk ez gintzen horren beste importantziarik emoten, Europa emotezkun, izan da. Eta izan zen, aeroporture, gero handik agorratena zerbeza, lehenko kasak eta motezkun, kasa, inuzen, kasa beru mekaun, zerbezak iztak gazu eta bintan baru dugan etxena gaina, zerbezak eta. Zerbezak eta zagazu eta, bai, bara zerbezak, nuna eta zesku, epela, otzik iztak gazu eta ez, izotza zagordena, zerbezak, bueno, gero handik frontoide, frontoide guzela, klaro, antxolen eguan hori, playa aldien, barrixo bat, antxoluken esena, eta bera barruko partin deiku politxoan, baina eskinako errexun eskinean da jenti batzuk gaina garbitzen bestik, ez da izetzen, ostia, esaken duen, gatoz. Ba, gero geldik, gustaten gure gero geldik egin izan zaz. Eta guztua, bizi, ni neutzat izan zen solteroe bai, hori bezan eberteta. Eta ondo. Jakartan, ezkarrak azidentik inoan, bezala nahi beste azidentik inoan. Azidente, kotxeko baik izango zan bezala, azidente igual eskontzi, igual, bate pagi. Ze, bai, bai, soltero eta gazte. Igual urtebi honitxan, zaten nixe urtebi, baina igual beste batzuk etorri zin, ni azidentia txik etorri nintxan, baina beste asko handik azaltu iben Floridara, pelota, eta beste asko gelditxu zin. Ze ordu ni Jakarta neku, duan, Jakarta, Boston $1 uste dut egeko hori, l'año 71, $1 zan, gero aparte boletu kinelak, gerartasunak eta hor, igual zultun erdixatatzen duen, danela kitxenin, eta gero bizimuru merke. Eta gero motezkun, bertan frontoien atzien egoazen habitazioik, gelak. Egoazen bakotxan zat bat, lehenengo hasi ginen bizitzen laue bai, ondixea bazen, gero moztu ibeno dan ala, eta bakotxak bana. Bakotxak bana, argixete balde, gela de balde, jategu padabir bakarrik, jategu merkezan, da orduan nahiko ondo aurratzeko modu nuan, Jakarta, politxo. Ez Ameriketa esan, baina ez zateko modu, zi Ameriketako beste. Eta gu etorritxe gero enteran itxan zin, inbeste batzuk zin, ja sueldu behaltza iben, eta nahiko politxo gonzan, gero itxi ben da. Eta debutatu zen utenean, frontoi horrek ez zituen arazon batzuk pelotak golpia ematezun tokian arabera, igual junitez tala pixkat edo... Behan gainen, lurra esan zen, hori Enrique esan motzen. Ara, bertan aia ginean, eguzi gendu nien hori burutik jungazta. Aia ginean, frontoi ginean, bela hostia, nun ikusten duen kaina de bambu, behan gainen, tapa barik egin duen duzun. Dios, aldekoa intendentik ikusi gainen. La hostia, baina hau zer da baina, zoratu izan. Da, klau, ginean, ez da, egun zabaltzeko inaugurateko, eta 15 egun ginen, ez da izan baden pora egun ginen, jokatu barik. Ze kaina berak, pelotika ez zelan botako ban, kaina berik jota, pof, geltxiko zanien duen zuen. Eta egun ginen, ez da, azte bi, gehitxue igual jokatu barik egun ginen. Hori pasa askon, behitu hartin bai bili, bat, gero baitxe, lehenko, eukien duen Jakartako hori esperientzi, jode, jente asko, neu jatu nixan, danak, aprobateko, gauza guztiak aprobatuko, danak. Zango zu, hau gitxia guztien gazta, besti getxia guztien gazta. Danok ez gazta partinak. Da jente asko, klaro, frontoiek bixaltzezkun Flamingo, goxan egoan alako nightclub bat, goxan frontoien. Eta ara bixaltzezkun baskatxa eta faitxa eta argi gitxiaz. Ez gen izen zekaten gendu, baina nire dana barrura.
Baina beste batzu bastutzen hori itzen da, azkanin jente asko pixuaz jazan, da haute bestite. Eta lehenengo ginen lagunero, kosinan, bertokuk, hasi ginen kosinan, kosineru berta aia arte. Amendik bixaldu garen kosineru, txikito garai pelotai baten anaxie, Jesus euken esena bai. Abixalduen kosinero, da orduan ja bazkaltzen genduen, bertan gelak eta goazen tokixan bertan egon komedor bat egon da, bertan bazkaltzen genduen konprakeen, guk ez genuen etxen konprak, bera Jesusek itxan konprak eta haute bestite. Gero ja jaten ondo. Gero handik denpora bateanik ondarrutarrakin, Enrique eta beran koinatut, Enriken arrebit, hasi enten izana, egun itxan ebrakin bizitzea gero, etxe batera. Da bizi ginen ondarrutarrak danok, eta bat mutrikoarra. Bizitzen gazten orduan, Enriken arreba, Enriken arreba, Enriken koinatua. Bai. Koinatuak nola ez duzu? Luis Mari, Azpiri, bai, Azpiri. Maria Jesusan... Maria Jesusan Andrie, Enriken Andrie, arreba. Eta zu orduan. Bai, zen nire aurretik egon zen Marian sekretaxi, arantzi bi hori usaban lobie egon zen euraken bizitzen. Baina junzanin beste etxabatea junzanin, nik juntzen eurakin. Eta bizitzen ondarrotarrak Jose Mari Galdoz bai, ondarrotarra, elkarra bizitzen, da besti patxi behitea motorikoarra. Motorikoarra, bizitzen gero gegun gazen mutiketan eskidunkan zantzen da hori, kriau gero zolen zen da, krisiara ez. Garbitzeko eta... Bai, pertsona bat, bai. Neska mutile. Bai, gizonezko eta andarrazko egunkan. Eta... Are geupa baten gintzen, da ondo, han alkarreaz ondo. Eta normalen pelotari jen arten ez ziren pikiak egoten edo... Zegoen astiri piki egoteko. Bueno, pikik etorten zin, gabazik, klaro, amatxute gero, hiru laukua libre hartzen bozu, beti postura, gero pikik, gero beti atoz, horre behiku egin duzen. Zer nigan anedota batakat bizikleta karreri nioan, berrotan 10 kilometro. Bertako zirkuitu, Jakartako zirkuitu nioan, ontsintzazun zuen, gula librik garrute gero, goño, hemen da, honek bizikletan zurira hasiko lezuko eta, bestik, ez, oleak, obide eta ez da izan, bai, balontxene katxondoan, bizikleta karreri egin duen, berrotan 10 kilometroko, intendenti aldekoak, Moskun jai, Moskun bisoi, horre eunien, pentsa jai moteko frontoien, eta hola xe pik izazun, hola xe anedotak. Beste anedota beste asko bagaz egin duen, baina, Jakartan beste batzu bagaz bai izan. Eta apostuak orduan ere ateako zian, ez? Aldeetako. Bizikleta karreran? Bai. Azkanien beste galdu ban, gero atxikizin niri pintxazu geukinuan, dare pintxazu gatxik, ordu 12 zan azteko, hasi ginen 12 hartzan. Pintxazu, hasi baino lehen. Pintxazu konpontzea junginan, eta gero, klaro, galdu benin haren apostoaren favore bena galdu benin, ez 12 izan bizan da, 12 zinen azita, orduan ez da pagatik. Ez den, baina gure neure kuadrien, neure horreak ez, junginan hotel batea bazkatxak junginan da, de puta madre pasak endun. Ondo. Eta beste anekdotaik edo badaukazuela... Anekdota? Aiaz batea bai, hoxe zen jori Azpiri, horren mariko ez duzi horrek ez da gurtuen gozta, hori mariko. Horrek izan, aiaz batea junginan, goberna horian, junginan danok, pelote guztiok, eta, klaro, junginan, bizkat elegantero, eta nik orduan traje egin eban erun, hemendik, traje itxa. Da junginan txino batean, junginan traje itxa. Dago Azpiri lehen iruta sortziko guelgia joan, lehen tampane jo gaute guan. Eta, klaro, ingles, berak egizem, ino baino geixa, itzun tartin tuertu nahuzu izta. Itzu eta tuertu, da nik ez da zelan esplikatzen, ostixik galakuk txinuei esplikatzen, traji, pelotaxak eta eskumako bezu loduxak utxegen duen leta. Zelago, loduxak, eskumako desarrolla honatzen geixa, nik ez da inglestin zelan esplikatzen ostixik galakuk, dana ala.
handik 15 egunea trajin joan junitxan trajin bile. Jutena trajin bile, Pragak bini, ondo. Traji binizten, txaketi binizten, bela, ostia, parakaidiztin boten eban. Puta letxe, baina ze kristo eta. Ezke nik esan eskumako bezu lodixak gutxin doble, eta nik ez tepa, txinu, ze pentsara, me kaguela, hostia, txinu hamen eguan, hori bizizten nindez, ba izten hoxe, hola hoxe, kalea urten da, aixia zirutuko moru nintzen, globu motean, ba, antxe, lehengo putadi, antxe, antxe izten lehengo, pentsa, ondikan frontoi inaugurateko ban ondikan, da antxe izan zen lehengo, geixa txaketak inoan epini, me kaguela, enunan etxernean eta toman porzakoa, paan eguan da, antxe, eskumako hori nik izan izan txinu, ba, seguiko gendun. Pentsa nik izan izan pentsako, total, traji jodiozkun de, toman portzako, anedota hori bat, bai. Eta hasi zinaztenen pixkat, denbora pixka pasazanen, eta aste batzuk hor, eukitzen duten arazoren bat edo hiztegiakin moldatzeko edo hizkuntzakin moldatzeko? Ez, hizkuntzaz geldike, hizkuntzire irakurti iratzi bardine etxen da. Neko horreza. Eta ikasi neban, zautu zango, eta ondo perfecto hartu zango, baina neko ondo, neko politxo. Eta gorgora behar bat egunkan, gero eukin neban patxarra bat eukin neban, patxarra, bezarran patxarra. Ez bale ma... Ba, zuke patxarra hori, patxarra nobizire, neskie. Bai, neska bateaz behelu nitxan, patxar zan da, Indonesia, neska bateaz behelu nitxan, eta area, zixe bez, are lugalagu, hainbeste denpora, etxin zartu itetak, danak, hori aspiriaz da danok, bizi izan izaten morun. Eta, bueno, area zamaitxu izan. Piniztan horrek, zezenak ezek gutxen da hor goxan? Bai. Hortxe gauzuk, hortxe kadarrak, hortxe pinizta zen, beste musiko bateaz, da hor duen bai zidorra musika eta guzti bai, etxin gelitzen, tranquil, eta lantxe. Esketi antxe egazina bai, beti. Eta normalian jendeak intratua eta... Bai, ondo, bai. Jente hona zan, Jente kate goxako, jente humildi nahi zuen, baina jente ona. Jente ona, esaten da benina, beste musulmanak, musulmanak, zintzen logortun be, baina jente ona, gero familia bat egunkan, familia bat, baino geisha, baina horreaz, hori egunkan hartu gana ondixe, egunkan, eukien dune azienti, eukien dune, horren kontxako azienti, horretzen, horrek euken puntxak bogor, bendi batzutan euken etxi. Eta harakuten ginen bago etxien, ordu birero. Beste goldi batean, beste klima bat eguan freskoa, eta pizin euken, da lantzen baina araxekut eginen domekan jai gutxen duen, zapatun igual rontoia matxu, eta ustetek egin duen, egune pasatea, domeki pasatea. Bueno, zapato gabatak edo domeki, ero bueltan asteleneako. Eta juten ginen lantzin, hor gaba baten, zuertezkazak ginen duen, eta azientik ginen duen, behilzin hoxe, ondartara Maria Jesus, de besti mami izaten gintzen bestiei, Andriai hiltzana. Eta pentsa, mami izaten gintzen gutzaten nauzixe, berrata behatzi urtero, guazen bakarri, berrata marrute, baina gugoi urteaz gutzaten nauzixe, orduan momentu. Nik neu guztu topetzaten, nauzixe nanik, baina orduan neu ikusten lantxak ikusten gendun. Eta hortzetzik, bai, hartu gona, jente guztua pasan gendun. Guztu not danok pasan gendun leh guztua. Neu handik azitxe. Eta ondartzakuteko aprobetxatzen duten horrela edo? Ondartza? Bai, album egunkan da. Ezke frontoi bertan zematu zen gutzen. 3 metro, tainik, laerun, geixa ez. Eguan ondartza, txosu. Eta normalian jarraitezten duten idazten etxea eta dena? Etxera, bai, hori bai. Telefonutik eta ez, baina, bueno, hori bai. Gero baiz bastan, gero lehenengo astero, gero hilero, gero bitxi behin, da, klaro, beru guztutzu laten ezkerut. Baina, zu jasotzen zenun hemengo... Bai, aman txankartak eta bai. Oie, zer etortu ziren astero?
astero, bai, lehenengo bai, izatzut. Da, gero, Ez baino, amendik. etxekoak. Bai, etxeko bai. Oso da. Eta, hola, zemozkoa zen bertako afizioa edo? Frontoira jute zen afizioa? Frontoide jute zen afizioa, eske frontoide normalmente jokatzea juten da. Diru gatza. Bai. Eta orduan guazen txino asko guazen. Txino beti izan da jokatzaile. Bai, beti izan da. Da, txino asko guan. Eta gente pilu jute zen, bai. Asko jute zen. Da, jokatu betxe zen. Gero, niztei, gero ze pasa zen, gero handik urtita, ze itxi zen da. Baina, gente pilu jute zen. Da, hori bai, jokatu bai. Eta hasieran jendia jute zena, ulertzezun edo zertzan pilota, zertzan zesta edo ulertzezun? Lehengo, ez, gero geldik, bai. Naitxe june, zaguzatzen guen apostatean jokatzen naitxe jun, ikustu museo egunero jokatzen, bai, ja, ikasitxozu, ja, bai, exactamente, ja, ikasitzen da, publiku, ikasitzen da. Bai. Eta erosketak itea eta juteko edo zerbait hartzea jute zinaztenean? Bueno, lehenengo egunetan da, lehenengo egunetan da, bizendun lantzumine ganaru nahi bazen duen, beste zozen nahi bazen duen, beste gesto bat, beste okeliero. Eta beste lan ipapuletik atzaparra zibiltzen ginen, hortik eta mendik eta bestetik eta lantxek. Lehenengo bizkate barretxeko zen, baina gero geldik. Zatzut, urte behixen, da beste batzuk asko geixei berak, Indonesio, gaur nien bondotzen dabe. Nire asko gazta. Baina mentxe Indonesio portu nik usitxuaz arrantzalebi. Da eurekin, igual zoze bizkat eta naite zinde, klaro, pratika falti. Baina, balantxek. Eta, noiz bueltatu zinen Jakartatikan, bi urte pasazien? Zina, ja, bi urte, ni marzu nintorren nintzen, azidentik egin duen noviembre, uste duen dozala. Bai, noviembre abendu nola. Bai. Eta, klaro, egon nintzen, hilebi, noviembre, diciembre, bai, gaunape bertan pasan nintzen, erreunape, bai, hilebi ero nintzen ospitalian, ze, eukin eban, pulmoi eskarreku, erremen hori ingaztan, zulotu, zaietzak, ez da izan mazin, zazpiero. Eta pulmoi zulotu, eta egon nintzen, txuren ez neku txartu. Ni laguna bertako pelota esak ez dazten egunero torten zin ospitalea eta txartu honi txala. Berrota sortzi gotun zain, urtengo banean, espanean urtengo, erdoan nahala. Eta holantxek, handik, bajan nintzen, 34 kilo nogazen, berrota 10 kilo bajan nintzen. Azurrutzin, da gero handi, hoxe. Hospitaleko esperientzia zemozkoa izan, zantratua eta dena? Ona, bai, enfermerape, majak. Enfermerape, han bat launein eban. Bai, launa zeixan etxen di, la ostra. Gero, ona nahi ban, torri baten eskribiztan, zelanik, hori kolonia portugoza, holandesa izan, eta Holandan nahi bala torri, enfermeri izan da, Holandan nahi bala torri biharrea, Holandatik gero, ona tortuko zen eban, epa, astiro, rendioz. Hola guztiaz, emakumiz, zeixan enamoratzen zazeta, gau galetxe. Eta, eskribiztan, nik gune Ameriketan nu, Ameriketako kontratu neukan, Ameriketan nu, ez da ize pasakoran, da antxe geldu izan, baina, baitza zamanetzan? Demonio, ez da eulaz. Bai, ez que maja zen, maja, eta portazin niaz medikupe bait, enfermere bait, ondo. Baina, lantzemen urten genduen afatxa eta urten genduen lantzemen, ara fatxa eta urtetik gauzam duxe izan, eurantza eta gauzam duxe, guaz urtetik ez ezataren arropesiatxek enten duzu, baina restaurantea eta juti, eurantza. Da urte genduen, nik izte pentsako ban, tema. Eta esan duzu egunero jute ziala pelotariak eta zure lagunak edo bisitan, eh? Bai, hor portazin ondo. Egunero. Bai, hile bizan zen ospitzialinde. Bai, nik negizan nolako txartu nebanik, negan pentsa betxan, nolako txartu nebanik. Eta gure zuai, gure maite, gure ama tamintxe ia bizizin, karta junitxanin,
da orduntxe hau pisu hau hartu ben. Eta ez zutzen atxatu egin, ni zela neuan ez zutzen atxatu ni azidentin Maria Jesuseaz neuanik. Zebestelanik, moskean gozin, zen pentsako, koño, Maria Jesus hile, isi ez daki hau. Gero ondo jarritxik, gero etxea bixaldute, gero ospitaletik eta esatzen zela neu bertan itxala, eta baina ordurako neupe iretzi noa, eta orduan tranquilak gelditu zen. Baina, da hoxe, gero handik hilebetea ero, zezazten ja pelotan ezin nebala gehiago jokatu. Eta, koño, pelotan. Una torre nitxanin, Bilboa medikukin debilen nitxan, eta bai, ikusten zela hori zikatrize, hori pulmoi, eta haute besti, baina bestelanik, baiz, geldik, azteko, tolantxik hazen nintzen, entzatxaten hazen nintzen, gero ona jaz batea, soldautza, kaserizea bixalduzten. Bai, ez zenun pentsatu, esan zizutenen pelotan... Enebala jokatuko? Ez zenula jokatuko, ze pentsatu zenun? Ez, eneba pentsa. Nik pentsa noan, bai, nik neuge exactamente. Zanan, koño, nire nazolako txartu, nire guztien. Eta geldik, harin gaingeta zin nitxan da, nitxan kantzaten da. Da gero, geldik, hazen nitxan bilurraz, entzaxun be, lehenko entzaxun be, markinan, hazen nitxan bilurraz hazen nitxan. Oso pasako azta, bai, beti. Beti, eta gero eta jungastan, burutik jungastan hori, eta listo. Eta urteetan bueltatu zinen gutxi gora bera, apirilen esan duzu, handikona, Jakartatik, marzun, 1975an. 1975? Bai. Bai, 2 urte izan bali. 2 urte, bai, exactamente. 1975an. Eta 1975an nahi batea, zeixan, pun, ala, hamen aurrin, kuartela egun gana hamen aurrin. Bai, urre hurrin. Bai, urre hurrin. Ati jozten da, profugo, zaz, claro, nik han ez eguan, Espainiako embajadai pezeguan orduan poran. Eta noa, esken egixen, o konkonea ero, noa hori minean. Total, que profugo zazela da ibala ostra, bai. Handik ez da izamate unea, garaila noa, garailaren urtik eta kaserezea. Kaserezea 3 hilabete, eta gero handik Madridea, urte bete. Da hortxe pelotan ostai behaz, hortxe hazen itxan, zuertiko inoan frontoi Madriden, zuertiko inoan, makadu isuzen pelota batzuk bixaldu zituen Madridea, eguan raketite pali bakarrik. Eta lehenaz ez du bauan, baina hor momentu nez. Eta horre anen nazela, ez zen zu, makaukutuz jokatzea, eta nigo zu jokatu, eta nik kuartelin preguntakot. Zazten pasak pernotak eta bagazute ez da, gatxetzela, eta gotxe barri bat eguan kabitxana ero, gure zanzan da, kuartela ez, gano danla. Lotxe egin dut gutxan. Eta, ari izan, hauxe oportunidadeak eta la hostia, eskaldunenaz, pelotaxenaz, daute bestit, ez azten, bueno, bazuke urten, eta behin problema pabagazu, entradan, sarreran, bizan eurituen, sekule noan euki. Gero zubertik ginoan, kosinan sartu zen, da horre eunero urteten noan, bertako brigada batea zagaina Garziaz. Basko, venga, vamos, da, hostias, neu ikerson beleniaz, eta urtetenan jokatzea. Da jokatzea, hasi ginen jokatzen, da zan, urtuntxo momentun, ez da txonek, eroz konta, Andrizautu noan inero. Urtuntxo momentun, jatea bixalduzko ninten dentik, hau da gazue, lehongo lapikute jate, guri, klar, kutsari bara, okollari bara, da, Olantxeka, juten arraxe eta barrena, eta antxe zautu noan, Andrie. Txuleta bat etxekin gaina usten da, honai betirako euki bihar. Basi, ez? Basi, bai. Eta bera, nungoa da? Txaterze, bierzoku. Fabero, txaterze, Fabero herri bat, minan, atxebe, mineru txandaku, atxainarroa mineru txandaku zen da. Eta bera? Bai, atxe eta junzin, klaro, Faberon ezekuen, minatik zeixan, silikosizeaz zeixan erretirazan, gazte, berroi urte ordu gero, eta ez eguan itxuran, ez herrizan ez eguan biharrik ero dena ala, eta urte ben, Madrera urte ben.
Eta, tabernatxo bat epin nuen lehenengo, nik izautu nuen toko izaz beste bat, da handik gero, handik amixatzen beste bat, da hortxe, tabernia ze urte ben laurak, anaxarre bat dit, gero guraso lauzin, handixek aurrera. Eta, esan dezu orduan, aukera aukitzu zenula, entrenatzeko bai beste euskaldunekin, ez? Nun, Madriden. Madriden. Jokatu txegen duen egunero. Jokatu ere bai. Bai, ezaskun olantxek, baitz ezaztan arek kapitxan, ezaztan baietz, da egunero urteten noan. Egunero, lantzemein partidu zen hartzaldien, lantzemein gabaz. Ordu biztan urteten eban, da bueltan juten itxan, goxeko zortzietan txokolatitxa. Baina ondo, loriken bai. Egun askotan loriken bai, gau pasa, hemen zaten duen, gau pasa hain jagero, gaztik ezaten duen moren. Baina, ondo. Eta esan dezu hasieran sartu zinela kozinero, ez? Bai, kozinan, kuartelen kozinan. Eta antxe afizino antxe hartu nahan, ze bi guazen urte arek entxufa hausin arek. Nire boen, entxufa egoan, ze koizin sortzitan, ordu izan urten eguartxan, urrengo nerten nahan urten. Baina guazen bi hotel honetan eguazenak arek ezin kozinero onak. Da arek etxezkun, arek tortezin behatxea ingurun, gu txokolati prepata, behatxea ingurun tortezin, eta amaiketak oskapate ben. Eta marretak gutxezkun geuri, kozinan gehuazen nahi. Zer euskaldun lagu batero gehuazen. Orduan momentun euskaldunak egin gusta, zukaldi bai, geixak guztadinakoen, ze la ostra, letxubi, guke ezateko letxubi, enzala ditxek den letxubi garbitxu txekin duen, ondo egin den zuen. Horritxe banaka egin den zuen, ez, ganaruei monteko moun ez. Eta euskaldun asko sartu zuen kozinan. Eta, zer nagoan, zaten? Bai, horrek bi guazenak, horrek txufa kozinero bixak, horrek amarretako egunero txeskun, amarretako txeskun, baintzelako amarretako. Antxe, hartu nahan guzan hilua kozinan ikasi antxe ikasi neban. Esan ez du hasieran esan zizutela esateko kozinan bazenekila. Baina, hoxe, otamarre egun, 15 egun oporra negazlako. Hilebete bertan, 15 egun oporra. Da gero egin neban, 15 egun oporrak, baina hilin be, egunero urteten neban. Egunero, guartxen urten da eurengo sortzirak arte. Bai, orduan, pixka... Ni soldautza nahi neban, esaten soldau zirre, dios. Gero bertan gelditzen zinak, nik ordu izan urteten neban, da, batek laune batek bertan kozinak gerzozo protestaro, baina astero duten etzen kajabi tonika, eta beste Gordon zerotan ala ginebra botella bieruten etzen, da, posik. Da nego, posik. Nik egunero jokatzen neban, da kobratzen neban, la ostra. Eta, hor etorri zitzaizun aukera Estados Unidos estatu batuetara joteko? Bai, Las Vegasea. Bai, hor nazela jokatzen soldautzen nazela, gero horre makaukuk horrek egon zin, 3 hilabete ero bakarrik jokatzen, 4 hilabete Madriden. Arek eskapa benin, bakarrik ezin genuen jokatu, entzasea bai, baina jokatu ez. Eta bertan gazela, eskinizten kontratue Las Vegaseako. Eta soldautzu ematxoaz batean, soldautzu ematxo baino lehen, hernia neukan, ostra, nahi neban aguanta, da gero opera, baina gero eta txarra, da bertan operan itxan, soldatu nazela operan itxan, da amatxo eskerrak, lehen operan itxan. Ze kontratuaz, dar juman itxan, lesionata juman itxan, ez da ibez zango esten edo nala. Eta operata jun itxan Las Vegasea, amatxo, Julioan uste dut amatxo neola, eta handik 15 egunea Las Vegasera. Eta nebe Andrian la eta neharrez la eta. Andriero, no bizillero, danala. Bai. Eta etxean nola hartu zuten hori? Komendatu zen egenen Ameriketa zindua zela, nola hartu zuten? Etxean, bai, igual guztu haua. Ez que lehena zan Ameriketa, Ameriketa kontu zanak, esaten borun pelotatxe zan. Cruzar el charco de Ameriketara, Jakarta eta bai frontoik gau zen, de Filipina zen, baina Ameriketa beste gauza gau zen. Ameriketan frontoik egin zen, da danak utezen, da ondo. Ameriketa kunitxan nien, ondo. Horo pasak urtebeteako, urte bete izaten zen, enpresa bagotxak batzuk gugen lau frontoi, baina gurik gugan frontoi bi, 6 hilabete baten, beste 6 hilabete, bosta erdi jotzen frontoi bi, bertan Floridan bertan, itxote zen, baina frontoi bi.
Gero urte betea bueltan onatorri, oporrak intorri, hilabete hemen, Eta juntzinean lehenengo aldiz Ameriketa, nola imaginatzen zenun? Estatu Batuak nola imaginatzen zenitu? Bueno, entzutiaz, beste gauza bazala Ameriketat, bai, beste mundu bazan. Orduan, da untxe, bai, juten baza, bai, ez daipa. Lehenengo aldiz juten baza bentsat, entendezu? Beste mundu bat, baina, da hori Las Vegasak honitxala, hortik, soldautzatik. Eta goatzen duzu bidaia, viajea eintzen una... Viaji, Las Vegasak honitxanin, Las Vegas, hemen, zer zan, Madrid, noa zan? Madrid, Atlanta, ez da txizango zan Atlanta. Atlanta, Las Vegas, ez dut segin, baina ez dut zango, seguru ez dut zango. Seguru ez dut nagorten. Eta zein zitzaizun, zer sentzatzen joak izan ditu, luzia, motza, Zeinik, ez, viajie? Bai. Ez, luzia ez. Da, ordo pilo zin, Bai. Zezin ez, behatzit, iru, amabi bat ordo avionin. Egan nahi zutezan, ez, aeroportun bertan onda, bai, amabi ordo. Batean di beste, iru bat ordoraz, avionin estetik oestea, zaten gol. Eta, ez, baina motz, ondo. Abirin beti guzta izan gazta, eta ontxe jasoko anitxake, o pilotu ez, tontu izango nitxaketa. Kamareru, ero pilota ixe, bizitatu bat. Eta norbaitekin juntzinean edo bakarrikan juntzinean? Orduan bakarrik. Zea, ja, eske ni soldautzen azela zabalduen Las Vegasko frontoie. Eta, klaro, nijo nitxanien ja badaru, zemate, 6 hilabete, o 5 hilabete, o zabaldute, ja. Eta ni bakarrik nitxan. Eta inglesa zehoze bazenekin momentu hortan, edo? Asko ez. Bertan Jakartan andra bate pelota baten andra batek emotezkun, txiat ingles emotezkun. Emotezkun ingles, baina jolin, ditx. Baina, ondartara garpeixe, ondixek gutxen dute, defendiu lehen zatzutena. Jakartan okeli nahi bagendu mutxen gintzen, oiuei kukurruku. Baina ez da, problema izak ulestu. Gero ingles, bai, zauze, defendituen morun ikasi dugu. Ez, ikasi behar duen, ondo. Gazte batzuk eta ondo ikasi da be. Eta ikasi behar duen. Baina gero hartin, beti txan gehituen, euskaraz beti, o erderaz, da, egur Paris. Normalen zuen arten pelotarien artean zeitezen duten? Euskaraz edo... Bixeta. Euskaraz, erderaz be, bai. Normalen ondarrutarren artean euskaraz, baina nazion bilbotarren bat edo, normalen bagian beha bairatzen erderaz edo... Bai. Eta bilbotarrak izan bai, erderaz etxasan. Zetako esan gotzut, pelota esan hartin, Bai. Pelota esan hartin, eta danok euskaraz jakin egin, baina, seguzatezun, bat ere, bara, ez da bena bluertzen edo dan ala, nero Andri Moure, baina Andria erdeaz eminean. Baina horreatzen nire alabak euskaraz, bertan Daytonan euskaraz ikasi ben. Bizek etorri zinarek euskaraz, Madreen gelditzu gana, junen gako, ulertu txen da, baina junen gako bizkat. Baina ondarrun dana, politzu txen da, euskaraz. Bizeta. Eta Las Vegasen... Las Vegas da kriston espektakuluok, egizera. Kriston kasinuek eta jode. Eta gure frontoi Las Vegasko, jun bizinen kasinutik gertitxe pasa bizinen, ez gu, frontoi dixunak, gu atzetiz ez hartzak ginen, baina nahi duen, kriston hotela, ondixak, dana zan ondixan, da, ondo be, ono ondixak ondigen. Gu guazena Metro Golden Mayer, hori, jim, hori ondixe zan. Gaur ninkan bizan jagun beste MGM bat, beste ondixak bat, hori, gu juniana beste isen bat dago. Baina, da beste mundu bat, beste kriston espetakuluk eta... Kriston, kantantik ikusiroz, nahi bai ikusiroz. Elvis de horrek eta Paulanka eta konpainita horretanak ikusiroz, 5 euro batxik, igual, lagun juten ginean. Pasik motoeskonek unkan lagun bat Fran Perez, kubano bat dealer bat zana, dealer handixe zan dituzten posturak diru asko netxan, are konsegiut eskune zarrerak.
Eta emoten gentzen 5 euro ipintxezko nahi maitxe, eta gero tragu eta kartezko nahi 15 euro, 15 dolar. Ba, 5 dolarez bakotxa, pasaten gendun, kriston kantant ikusi, jan, afaldu, eran. Ondo, beste mundu bat, Las Vegas. Eta, zu bezalako gazte batentzako, ze suposatzezun pelotaren modun Las Vegasea jutia? Hombre, sueldo hona bauke, gauzi gutxera, Las Vegasea guti, Las Vegasea guti ez da dana, Las Vegasen zazelako kasinun dana gazta bizule, eta guri hori gaina zeixan batzarra egiten duen, zeixan ezaskun hemen ezin jozue jokatu. Ze ona etorriren jentiaz, horrek hotelak, da kasinuk indiz, ona etorriren jentiaz jokatzea. Ulertzen zu? Eta horretzen txik, ez tozkun lahaten, ze, klaro, irabazten $5 irabazi, ez da izan mazan, holakun bat, $6, ez da itx. Eta gero, jokatzen bozu, diro begelitzaz, hoxe zeben nahi, zaten, bueno, Ameriketa torri pelotan jokatzea eta diro egizta beha aurreatu. Hori gaina bertan Las Vegasen, geunkan dana pata, hor begunkan, Jakarta mugure, Las Vegasen begunkan, motel bat mugure, motela esan, zaten guen, da pasillo bat, eta pakotxak geunkan, geure estudio bat. Sofa, loxe barri ez kozini, komune barrun, ondo, hori pata, argixe pata, gure pata. Ostra, ondo gogoa zen. Orduan hoxe zeben nahi, ostra, diruk jokatzen azteik. Alanda guztiak jokatzen dune. Alanda guztiak juten ginen, eskutu nibiltzen ginen, hori platjak, hori otabatea, hori guztaren asko gut. Eta batzarra zenekin nintzen duten? Intendente batekin edo enpresagoekin edo? Nora juteko? Batzarra, ez. Ez. Hori esko, bertako Metro Golden Mayorko direktoren batea, zotan arek. Bai, intendentik gurian eguan, baina nahi zuen zeinek galazoskun enpresik. Enpresik, frontoko enpresik, galazoskun zelan zingen gelakun jokatzea, hoxe bentsate ben, handi txotxiki bai gurtzen bairik, geuk. Jokatzen gozu normalmente patini gaziko zu, baina lauen galdu. Eta ze suposatzen ikustia olako kasinoa eta Ondarru eta Jakarta eta egon ondoren? Zertzan, zerbait? Eraba desberdina edo ez dut zen honakin konparatuta? Hombre, Las Vegas bai. Las Vegas desberdin esan, Las Vegas beste mundu bazan da. Lo pasak gero geuke beste bixumuro bat eitxe genuen, bai, igual urtetek mendixeta jute ginen, ero desiertoa, ero, entenduzu? Ze urtean asko txen genuen bertan Jakartatik, ze bakarrik goxin ez genuen jokatzen, arrazaldi bakarrik, arrazaldi iluntzin bakarrik, egin pori egunkan sobre. Bate juteko, beste juteko, o lagure juteko, lagure askotan jute ginen, eskiatea, eta bai, temporien egunkan sobre. Eta, normalian orduan, zure lagunak edo ze izatezian? Pilotariak edo bertako jendia ere? Ez, pelotaixak hasi danok, ero baten batzuk, bagoazen, eskaldun batzuk, bagoazen batzuk, bateguan bertan Las Vegasen jokatzen ostea. Biharrin, guzti pilua, lehena junte, ez da inoa juntzan Elko, Elko guztu not. Junte, handik ero Las Vegas etorri zan, da nahi dute zan, gaina guztu not zala, bai, ondarrotarra, txatez, pizinak etxe zitzun, pizinak, etxeko pizinak etxe zitzun, da hon behan da. Eta, nola izten aldu berak? Seixen? Bai. Jose Mari Beristain. Jose Mari Beristain, bai, horrek urte pilu daru. Da, horrea zenkoan, hartu mune handixe. Domekero, jute ginen futbol amerikanu hori ikustea, eta elkarreaz, da. Bai, eguazen, pelotasak ero aparte, baina, bai, amerikanukun be bai, etxen gendun. Baze, hoxe, berbeti, hortxe bitxikete biltxe ginen txarto. Bar bat kualibre bar dago eratzen mazen duen, orduan erreza urtetezkun ingles, baina bestelanik, hostia. Eta eskolak hartu zen dituzten inglesa ikasteko? Nik ez, batzuk, aste batzuk bai. Batzuk gunzin, ikastolak gunzin.
Huntzien antrasko batzu bai, nire handrite, huntzien, ikastolako huntzien, de maixu gurtu ban erderaz ikasitxe, eta euroke inglesin papers, así que, kabula, hostia. Eta zure Andrea ze juntzan, berandu orduan? Nire handri, bai, ni ezautu nuan, nire ezautu nuan, Madrien ezautu nuan, Jakartatik etortxe gero, eta jun ginen, no sé ginen, 78 eskondu ginen, 78. Iban amarrutu iban, berak. Ni handrik amarra. Ni dan eta malau, ni handrik amarrutu, Floridan, berandua. Bai, berandua, jun ginen, baina berandua, eskondu ginen, eskondu arrutik ez. Eta ze desberdintasun eta ze antzekotasunala ikusten ditun zuk ezautzen zenuna hemen Ondarrun eta Estatu Batuekin. Ze desberdintasun, ze diferentzia da ikusten ditun eta ze antzeko gauza. Ameriketan? Bai, honekin, zuk ezautzen zenunakin hemen. Bai. Nahi zuzan bertako bizimodua eta hemengoa. Bai. Ze gauza antzeko zituzten, antzeko parezio eta ze gauza desberdin. Bertako bizimodu, han ez da hemen modu, bertako bizimodu zen, hemen gu egunero biltzen ginen kalino, danala, han jentik ez da gurteten hemen modure, orduan bentsat, ez da baina orduan onbet segurua, baina han azte azkenin ero bai gurtete behen, da holan da besti, baina bestelanik kalera eta txikitu dut eta haute bestian ez da zautzen olakoik. Han etxeko bizimodu itxen da, zaten gorun. Etxeko bizimodu da bestelanik beste izen nahi zuzan. Eta gero adibidez distantziak edo, ez zizuten harritu toki batetik bestea zen distantzia? Ez, ni beti xanaz, dan eta etxeko xanaz. Noa juna zen, zei xan egin az. Lau lagun bakat albun, lau lagun ber. Lau lagun bakaz, zei xan egin az. Eta lagunak seitun hartitu zen ditu. Bai. Baina Enrique seitun juntzan, ez? Enrique Delagilakin ere koinziditu zenun Las Vegasen, ez? Bai. Ez que Enriquez ez dut, Enriquez Zaragozan, Las Vegasen, Zaragozan, Jakartan, Las Vegasen, Las Vegastik etorritxe gero Benidorren, Benidorretik Barcelonan, Barcelonatik Orlandoa, Orlando, Quincy, gero Daytona, Alcarreaz. Xan da pelote ez dut, pelote dik Alcarreaz ibiligazena esateko morun. Eta Las Vegasen zeundenean zertzan gehien botatzen zenuna faltan hemendikan? Edo familia? Familia, bai. Familia normala, bai. Familia atxetama. Atxetama, hori bai. Bueno, atxetama eta ordurako ja nobixi, baneguan. Lo que pasa que... Baina boni, bai. Eta eskribitzen zinazten eta horrela? Bai. Eta gero nobixer, bai, telefonotik, bai. Lo que pasa que... Amauzti jagoete bakarri basaz, bakarri gero, bakarri baina lagunak egin daute besti, baina beste bizimoro bat etxasur, auro besti, tente oso. Nik izatzen, Andrea, nik izatzen, berape bai, jarri guguan. Baina nire amauzti jagoetein bat zautzezu, beste bat zautzezu, zaixan apurtu lege horre soka zaixan apurtu lege ez. Baina, segi izan, nola txek eta baina eskondu ginen iba, agur, baina soltero nazela bago, soltero basaz, bizimuru soltero utxezu. Eta, orduan... Bai. Eta janariarekin edo? Jana zixe bez. Jana, ametxe gaten duen borun. Batzuk zaten borun, amerikanuk ez da gaten, amerikanuk hartzalduko segietan gaten dabe, normalmente zaten dana jana. Azeko segietan, zerrari, barbikiu, hori. Ez da, hamburguesi, bai jaten da hamburguesi, baina hamburguesi jaten dabe, guardixan ordueteko hori daukenin, tartia daukenin, antxe, igual hamburguesa bat, baina ez da hamburguesi jaten dabelako, egin dut zuen. Claro, lodutxutzen di, batxe saltzite dana jaten dabe, baina bestanen jateko, amentxe, bai. Jatekaz ez sekulo ez dugu problemak. Las Vegasen zenba denbora eman zenun, esan duzu? Nik 15 hilabete.
Eta 15 hilabete ondoren, zein izan zen hurrengo pausua, edo? 15 hilabete, huelgitor zen. Huelga 15, handik etorri ginen, hemen junginan lehenengo 6 hilabete Benidorrea. Huelga zeonian, huelga zeon bitartean. Bai, huelga bai. Ja frontoi itxi izan. Ikusi zenuten gainean luzeako zijoala edo nola zeuden gauza? Bueno, lehenengo hango Unión da sindikatu. Dana irabazitzen genuen, dana, lehoi bat eguan, bisiko, bertan hotelin zarreran. Pasa, indizioa ez da izela nango zen. Baina, lehoi, garbitxutek hau, lehoi, hau besti, hau irabazitzera, horrenko ni sindikatu, Unión Teamster zen. Urten ibizuez, iseinek ez da, zelako iseinek ez da. Ontxarte zazue irabazitzela eta hon ez da iseinek. Danok onutzu etorri ginen, danok. Gelditu zen, azurmendi. Hatxe gelditu zen, esiat argixen zen, soltero, danala. Eta neska bat ezautu ban, berbai ban, da, venga, 3 hilabeteko eskondu zen, da ja paperak egin jagoa zen, da antxe gelditu zen. Bakarra, beste anok bueltan etorri ginen onutzu. Eta etorri ginen, zezaskun espagaz etorten, ja bixaltzen bagatxu, ja orduan bueltan ezin gengen sartu. Da, klar, ondikan gazte ginen, da ondikan pelotan etxeko esperantziaz, da etorri ginen onutzu. Da hona etorri ginen nien, 6 hilabete Benidorren, da beste 6 hilabete... Etorri zinen ja Benidorrea jokatzea juteko kontratuakin edo hemen lortu? Ez, amen. Hona etorri txegero, eskin Benidorreako, da Benidorren nago ginen, 6 hilabete, eta gero beste handik egun ginen Barcelonara, eta Barcelonan jokatzen gazela kontratu mozten Orlandorako. Eta ze esperientzia suposatu zuen Benidorm eta Barcelona ezautu zenun estatu batuak edo Jakartarekin konparatuta? Hombre, frontoin, ero... Bai, frontoia edo bizimodua edo orokorrian? Bizimodu ona. Bizimodu, Benidorm da, Barcelonan bizimodu ona beti dugu. Ona genuen zaten gorunde. Baina bizimodu ona. Hizkuntzakin netzen duten arazo asko ikeukiko adibidez Benidorren? Ez, eta Barcelonan bez. Barcelonan be Kastel fezen bizi ginegu, da hoxe unero Barcelona frontoi etorri biharri, baina segulistuko problema egiz. Eta bi toki horietan ze bizi zinazten, apartamentutan ere bai edo? Apartamentutan, bai. Baitxe Benidorren Plymouth Park, agordenaz. Eta gero Barcelonan bizi ginen, Enriqueaz gaina, Alcaraz bizi ginen, hor. Hor bizi ginen apartamentu baten Castelldefelsen. Eta frontoian jokatzeko modua aldatute zen edo? Ez. Frontoi beti izan da, han kiniela jokatzen gendun, hemen partiduk. Eta partidu boxe, egun baten, bai, bestinez, o donela. Ez gero nukitzen horre, problemari horre nukitzen. Eta mimatu ikusten zueten bai enpresatikan edo mimatu esan edo Jakarta adibidez juntzinazten moduan edo harrera ongi etorria hain ona izan da? Ez, beste. Jakarta izan zen, Jakarta. Jakarta bakarra izan zen. Han egon ginen, zatzut, jengoik gumo gure. Beste frontoitxan, ez pelote bat egisa. Claro, Jakartako deporte barri zen. Deporte barri bat zen. Frontoi eta zabein ezautzen, da, gara pentsatzen, guinela, Barcelonako futbolista gero, nizte. Baina beste frontoitxan, normal. Pelote barri bat atur gaur. Listo, izena, bakarrik. Baina beste lanik. Eta zure Andria ere juntzan Benidorm eta Barcelona, bueno, bai, torri izan pare bat eguneako ero. Baina ezan zurekin bizi? Ez, gurasokin Madrid negoan ondikan. Bai, eta, claro, orduan, Madrid negoan.
Gero junitxanin Orlandora junitxanin lehengo urte bete, junitxan soltero. Eta biharren urtea ja junitxan eskondute. Zein zinezta, hemen eskondu edo? Madrien eskondu nintzen. Atxe ama eta geu zazpi launu izan ginen bakarrik. Atxetan ama, gaina atxaz dakat bizkat hori, garratza bizkat rekordu, esaten da morre. Ze atxe lehengo urti soltero nazela, soltero nazela diarrizten zena atxe horra onzala, Santa Marina non zala, hor Bilbon, eta ezaukuela zeinik ezaukuela, pulmoien kantzerrekoela eta haute besti. Eta holan txek, Andre, holan etorro nintzanin Jakartatik, bueno, horrandutik lehenko etorro nintzanin, Andre izan zen, bueno, oskondun guaz, holan gu. Tonto iziok, zu nien, da zu hemen, da kartaz biltxe, tonto iziok. Eta, da hause pasaten gazta. Atxak kantzerra auket, da eskontzen bagaz, guztako lezak beran egunin eskondu, eta... Bero horretetzo gunean eskondu zinazten? Bai, oilano, julio eta zeixan. Berak iziezek izan zarreukan, Eta pozik etorru zen Madrida eta jo, lehen retiro junean batelin ibiltza eta haute, besti, kriston ondo pasaban. Eta noviembrin abizazten, Orlando nazela lehen guzuk eta abizazten, ez etorri, baina atxe junte, Ez etorri baina itxame, horrengo ninja enterratagoan, zan total, holantxek. Bai, orduan gatikan eta dena... Hoxe, bai. Da, buelu hartu bir, enterruren itxan etorri. Zu jutzinean, bazenekin, aita ja gaitzu zola, eta ideia... Mediku esazten gabonak zitxule pasako, efectivamente, noviembren ja. Eta jun itxan, bat eskondu ginen, beran egunin, bizkata emotearen, parte batetik, hori egun egiten gozaten dut, eta beste batetik, penio emotezta, baina, bueno, lantxete bizimurute. Eta aitak bazekin, zer gaixo zegoen? Ez egiten, mediku neuriz ez da bakarri, bizkat moskea zen bizkat. Baina gero nik nepe tratan ez denoan normal, nien den zen. Neuri ikusten bastan arpegi eskazaz, ze bastaten da ben. Nik nepe izan bastaten morun, baina ondo. Gaina egun batetik besteak unzan. Gau baten emotzan hori, horrengo gotxin unzan azke. Horren despedia tristia ere izango zen, Bai, ditza bai. Agoraten orduan aeroportun lehio ez ondikan orduan bai. Orduan, xantzan, neuk ikusi bertan da gero berak neuri ondikan. Bueno, Isidor, iruta lagurtu gazen izanin. Datorn urtuin ja, geu amata bisio jungoaz, beran iluzin izan Ameriketako frontoi ezautzi. Hasi izan beran iluzin. Eta bertan pelotan neuk ikusti jogatzi. Eta datorn urtuin jungoaz, dene goztien, bazen gizartagazun, zezazten, Baina, bai, datorro urtin neuk prepagatan gonaz da, bueno, zu tranquil, zuek etorri bisok, ze la ostra, ikusiko zu jungoaz batea eta jungoaz bestea eta... Baina ez ari miniban, bizkate lagateko, bizkate posilateko mentzat. A ber, dolantxek, da ez zu, da egun bati bestea juntzan zazten aben, lehen guzuk eta ez bara entera, ez da entera behin. Argi izan betzaten hori ukanik, xe ukanik. Kantzara guan pulmoin. Así es la vida. Horengo aldi honetan, ez dut nintzen, zure Andria zurekin edo bilak elkarrekin? Junean, eskondute gero, ez bisok alkarraz muinan. Eskondute gero, bisok muinan. Eta bere etxean zen hartu zuten albizko? A ber, lehen zatuten morun euken tabernien jaten emote bentok izan, da, klaro, alabik eskapati, danu eta Ameriketa, izan mazan, ona ero, urrinero, honetan, baina jabe. Eta, bueno, bizkate hori hartu behar, baina, bueno, zen gotzaua, zaten etzan, eta zen namorauten pelotari, zaten etzan. Baina gero pentsa, bueltan pentsa, hainbeste urtean, mala urtean gero, bueltan etorrigaz, da eurak eta berni ukuela gero hartu ben ostala. Da gero ostala geu gelitzu ginen, azke posik gelitzu zin. Beste anaxi eskapatzen Tenerife juntzan, Tenerife juntzan, da han gelitzu zen, da, klaro, dugu Espainian etorri, Madrin Espainian gelitzu, bera bakar gelitzu zen. Eta
holantxe gelditu ginen, ostalaz gelditu ginen, gero nik aman neukan ama, baina gero amak erunoa Madriden negoan dira, azkanen urtitan, bai, aruz erunoa, ze bakarrikoan, da urtik aurrea, eta antxe izan, ama antxe izan, gero ondarrure karri negoan, baina antxe izan, bai. Bueno, ja, eskonduta juntzen jaztenen, eskondu, 78an juntzen jazten orduan... Bai. Florida aldea. Florida, bai. Florida, Orlandora. Eta hor ze bizi zinazten, bai? Apartamentutan edo... Bai, apartamentutan, bueno, apartamentutan gero daitunak ginen, eukin duen bai, etxe bape bai, errentata, etxe ederra, bai, normalmente apartamentutan. Eta gero azkanengo urtitan apartamentu bat erosi egin duen, English Park. Erosi egin duen, da gero azkanin lan zen, bankoa lan zen. Hiru urte ero, lau urte ero, bizitzen, ezin saldu, ezin txarto saldu ginean, adin egiten zen gauzak, da azkanin lan egon bankoa lan zen. Eta hor zeuden bitartean, ja, zu juntzinen ean berriro ja kasu honetan basirekin, zure Andriakin, zuk ja pixkat ezautza zenun, estatu batuak ezautza zen ditu, orduan pixkat lasaiago juntzinen alde horretatik. Bai. Ja, lehenengo Las Vegasen, gero Orlandoan beste urte betein je. Eta zemuz izan zen, bigarren, Orlandoko esperientzia... Orlandoko ona, Orlando, lehenengo aldiz Florida, guti, ona. Baina, biharren urti behar ja Andriaz unitxanien, baina niri tire etxestan itxosuko ondarrak, plaixako, zen izan nemorun zen. Hale tire etxestan, eta konsegiu negoan, eta itonako kontratu, eta itona, angel ditxu nixan ja amarrutea. Bai, amarrute. Eta nola izatezan egun normal bat? Egun normala? Goxin altza, ondikan umigez geunkala, baina umik gutxe barri nintzen duen zaten, goxin altza, eta juten zinean ondartzak juten zinean, ondartzatik etorten zinean ordu bisak ingurun, bazkatxe preparatala egin duen, eta apartamentu etorri, pizinan bainotxoa dartu, kualibrotxoa dartu, bazkaldu, eta kafetxoa eta kopatxoa dartu, eta kontuk izan, da gero zazpirak ingurun frontoide. Eta ondartza, ero parkea guten ginen, goxin, normalmente. Baina azpertzeko den borek zegoen. Eta normalen, zuen lagunak ze izatezen pelotari jake bai? Bai. Normalmente olantxe gehitzen. Jerako zikotzu batu zelan. Eta inun, epa. Nike. Eta gero hor ja, zure Andria zemoz moldatu zen estatu bat? Ondo, guztua. Ni Andri xamazan bertan geltsuko zen, Bai, biharra, gero bera behaz izan, azkanengo urtitan etxi garbitzen. Zer, alabak eta ikastola gutezin. Ikastola, guardeixa ikastola, bat egon zen, nauzitxak onator ginen ja 8 urte eta beste iguazen 5. 8, behatzitxeko eta 5. Zer urtetan jaio ziren zuen? Nire alabak, bata laroixan da besti lagote 3. Ainhoa laroita... Ainhoa laroian, da nerea lagote 3. Eta, klaro, ikastolan da, gero Andripe koxin urtete ban, da etxik garbitzen zandan andare teibol bajo mesa, botetzen $10 gehitxua. Erostau, gaina, azkanin ja huelgan ego zen piketin de haute bezite. Horrez genuen itxire bazten. Sindikatuko motezko nestetxe $1 zana ero astero, astin. Usten da bai, haxe. Baina, da gero bestaren biharrin, pintxaten. Eta zuek ze biharrin zen dituzten? Pintxaten, ero garaji garbitzen, ero diarretxozko nien zu, handak hau pintxati, guazen pintxatea. Zematen mototzu, $100, $100. Haxe gehiago. Baina, klaro, ja huelgan deporan gaibizan da. Eta gero nik ja huelgi lan eban, agostu entorno nintzen, ze huelgi hasi baino lehen ja, gurasu, Madriden, deitzuzkun, beste semilla Kanarias eduie, eta bakarrik giltzen gaz.
Zure Andrian? Gurasoek, bakarrik gelditzen gaz. Nahi guzu, amendakazu hostala, da, esposue nahi, traspasagoen biko, hostal barko, traspasagoen biko. Eta gehu esan genduen, koño, la hoste, ja, 18 urte, zemat urte, beste bi neke, dana, ala. Eta eskun gau, hostala, da, ja, martxan du, da, pentsa genduen hoxe. Beste anatxi juntzan Tenerifea, eta... Nola izena gure nahiak? Zeixen? Zure Andrian nolak edo, nola izena? Tenerifea juntzan? Tenerifea juntzan, bai. Restauranti zabalduan. Zeixen? Bai, Ixena, Pako. Bai, arek, juntzan, lehenguzo batea zen lehengo juntzan zauzizio, gero zapara inzin, bere mostin ipini ban, eta gaur art, ez da torriko bueltan Madrida bez, da ino bez, ja, bertan giltzen da. Bertan familixi bertan dauke, alabak eta bertan daukez da. Eta holantxek, zazkunin, guazen, oiak etxea. Eta holantxek, ungaz, otiru urte ungaz Madriden. Eta... Atzo zalakun. Komentatu duzu, zu ja txikitatikan alaba bai euskera zutezen nilela, ez? Bai, Ameriketatik. Ameriketan, claro, nik euskeraz, amak etxizan erderaz, gero ingleset entre telebizinoi, eta gero gutezin ikastola, eskola gutezin, eta ingles ekarri ben politxo. Alaban hau txixe gaina gaur enin be, ja badaru tepilu hori eban turismo iban, da holako agentzia viajes mayorista da Madriden inglesin. Eta ze diferentzia edo ikustezen ditun hemen jasotako, hemen izan zezaketen hezkuntzakin, edukazioakin, eta estatu batuetako edukazioakin. Igual edukazio sistema edo erakusteko sistema edo ikustezen ditun aldaketak? Alabak? Bai, alaben. Alaben hezkuntzan, alaben edukazioa. Bai. Eskolari dagokion ez edo. Ez dut ondo lortzen, Hemen eskola jungo balia, edo estatu batuetako eskola jungo diferentziak ikustezen ditun? Euran arte, lehenengo etorri zenien, Ameriketak etorri zenien, gero Madriden gelditzu inanien da. Claro, eurak monjetan erderaz hori, lehenengo ibiltzezin bisa bakarrik, lagunak etxeko gaitz, erderaz bakixen, amagatzen erderaz, baina ez da, gatxaua ero, ez da ere txizen gakoen, da beti alkarra ez da ezko moja, beti alkaunek euskolatik urtean da patixure eta beti alkarra ez da ze, inglesin, klaro, inglesin ibilizin gu etorri ginen onutz, agostun. Agostutik urrengo urte, marzura arte, euren artean inglesin itxeben. Etxin be bai, da gero ja zezin, ja inglesak altzen ja. Ja zezin erderaz berbetan, nik segitzen itzen, euskeraz besegitzen itzen. Eta politxon jabe, euskeraz politxon jabe, gaztik honek etxen dau. Napsisak ulertu itzen dau, bizitxua hain, Madriden bertan gelditu zan, eskondu zan, umiki ban, eta nontxe. Artu zenuten erabakia Madridea jutekoa, nola komentatu zen hileten zuen alabei? Zelan Madrideak ginen zen? Bai. Hondik antxikisa zen. Zenbat urte? 8 eta 5 urte. Urtero torten ginen. Guazen, atxitxana, ero abueloana, ero... Damen gelditzu ginen, atxatu ez tozten egin, zatxik ez guz arutz, ero gauro. Ez zuten... Igual 8 urtekoak ainuak? Ainuak igual bizkapai. Bestik ez, nereak ez. Ainua bizkapai. Ainua gainak esak kostakon txikitze zeixan izan. Ainua txoki nahi dut ezan zeixan eskolan erderaz da aztite engakon bizkatuko hortxuen engakon. Bizkate bilizan beti atzera ero, da beti pini gendun zelan zan da hori, maixon batero, maestran batero aparte, partikularra, exactamente, ainua zibil ginen, partikularra zibil ginen. Zekeixak kostako, beste txikitxe, pip-pop, posturteaz. Eta zer sentzazio zen ikusten Madridea bueltatu
Hoxe, aia gainan nien, estatutu demor, bigarra bagenkoan, da bigarra eukitxe, beste arnazioa zanien, biharri baik ero, ginen, gaur, besti ero. Eta gero ondarru etorten ginen, lantzin etorten ginen handik ondarru. Nien nebentzat. Pilotari agur esatia, ze suposatu zen? Bueno, peni hartu nahi makarrik, azkanengo eunien bertan Melbourneen, gazela, antxe, agur jaunu eta kantazten nien, antxe bizkat nehar bat bizkat dinoan. Despedi, bai, antxe, piketin despedi, gulegan zen. Eta antxe bizkat malko, paro malko eskapazten, baina gero agur. Esa ez, akorda bai, baina olantxete bizin boruen, bizuz, hau amatxude, hemen hasi biaz, amaizin bara, beti aurre bota berdu. Eta, badago pilota partidun bat edo gogoan dezuna bereziki edo beti gogatzezela? Beti akordatzezela edo? Bueno, pelotan gora beran, azten gazenin berbetan, beti urteten dau, anedotan bat, beti urteten dau. Baina ez. Partidun bat gogatzezela? Zenari ginen, ea bazeon, ea egon aldan, partidun bat ola emozionatia. Bai. Normalmente, gaztik ginela, markinean da, orduan pelota egona, guazen hoxe xorruka eta txutxo eta bengo bat, guazen horretxe partidu. Geure hartin, ez. Eragian baten figura batei irabazi edo eta partidu hori gogoan izatia edo... Bueno, olantxein, trofeun bat eroten zanien, hoxe, hasi irabaz dugu zen, baina beste barik egin duzun, ez. Zesan duzu pare bat trofeo irabazi zen ditula, ez da? Bai, Golden Cesta. Intendenti beti zatezta txino bengo bazan, orduan de intendente. Da honbe ondo eruten gaz, da beti zatezta txo. Neguatxik irabazi zen duen trofeu. Zatezta, porque estaba yo de intendente, si no ganas trofeo. Hala, pues. Bi urtetan, egon zan bera ere intendente? Bai, ez geixa. Egon zan, zazpilat urteo, sortzi hori egon gozan. Azkanengo etxe huelgarte. Huelgan hau dut etor zan, bera pela iban. Eta olantxek. Eta zestak ze ekartzen zizkizuten, hemendikan? Bai, zestak mutrikutik, ero markinetik, karnikatik be bai. Baina nien neuke lehenengo mutrikutik hazen itxan, da gero markinetik. Eta badakizu zein egite zizkizun zestak edo? Zestak mutrikutik Fermin Andonegi. Hori zestero hona izan zan hori, hona be hona. Neutxixu zan hil zan, beran alabi ondara denpara gitxik zala, be bai. Eta gero markinatik egoazen, 3-4 erosestero egoazen. Nire zeinek etxestan. Hungazta burutik. Eta normalian zestak zeinekin hori ikusten zenuten zestero zan obiagua edo hori pelotarien artean esatu zenuten edo? Normalmente, zesteru gila badakixen gitxuroa bera. Badakixen zesto, kurba gehitxua, kurba gitxua. Eta jakitxon, lantzimein urteten batzuk bizkate eskaztxua, baina normalmente ondo honak urteten. Eta ordainketa zeite zan, momentuan edo? Ordain jo, bai, momentu, bai, momentu. Eta adibidez zuek estatu batuetan baldin mazteundeten, eta bidaltzen baldin mazkizueten zesta edo, zeinek pagatzezun, zeite zenuten ordainketa bat, transferentzi bat? Lehengo frontoi pagatezkun zati, ez da izan zesta esatezin. €1, €5 pagatezkun. Handik aurreakuk, handik atzeak unetzuan, gero geixapurtzen mazen duen erotan ala, norberak pagaten gendun. Eta hona azkanea ez da etxe, azkanea bagotxa beran zestue, uste no pagaten da bela. Lehengo, azizin pagaten frontoi o zestue, baina gero uste dute lai bela. Eta nondik dator Clinton olearen ez izena edo? Clinton, Jakarta juina nien. Claro, Clinton, ez da txon txik, aspiri,
honetxek biniztan lauzen dut. Hori izan da niri okarkexak eta batxe laguntasun handixenak iztanak, Hori anasimonu dut. Eta horrek, novela batzuk zen, Estefaniako novela batzuk, Clinton, San Pistolero hankaukerra. Eta niri beti zanak hanbau. Basak, on protestizak, on operatan, on ja zuzen duzten, zaten, baina beti zanaz, Eta Clinton dator, oesteko pistoleroekin. Txurian ez. Hankaukerra, berro bat esan da. Ganbau. Eta orduan hortikan dator Clinton olea apodua. Clinton, da gero Clinton Jakartatik, eta gero Las Vegas, da gero, klar, segizten. Askorek Isidro barik Clinton, apoduaz. Zaratzen nabe. Eta normalen urtean behin edo juntatzen zazte pilota nibilitako denak? Bai, hemen beti ukirou, markinan beti ukirou, lehena faixe gutxen du, non bazkaxe, ondo pasan urtein kanbisa iben, non bazkaxe. Gutxen du, pelota iguztik, gaztiek, nausixak, beti gutxen du, urtein behin, otubrin, septembre askaneta, otubra askaneta. Gutxen dugu, bazkaxe urtero, lehen Madrina zela, urtero torrenaz, bat ez tofalla. Entre bazkaxe pelotako, kintadako bazkaxe, kintadako ondarrun bai, kintadako gutxeroz. Horrek ez dutxoa ze pape galdu. Beti, ondarru torte harrema hondigan, beti, ez oza, atxekixi. Lantzen baina enterrure bai, baina normalmente olantxek. Eta normalen, bazkari horretan, edo afaria izan horretan, ateatzea anekdota asko. Bai, anekdotak, exactamente, eta asko alkarra zibilitxako beste asko ez. Pentsa, amabi frontoi bazen Floridan, eta gero nortin beste lau bai. Eta pentsa, zema pelotei bazen, sasoi baten, Boston pelotei, gehitxu, igualen goian. Eta, klaro, beti, torren dako, akorratezaz, nahize urte bi alkarrea zein, beti egoten dira anedotak. Eta ja, bueltatu zinenen pixkat, historia hori utzi dugula pixkat bigarren plano baten, bueltatu zinenen estatu batuetatik Madridea, esan dezu zure alabai adibidez nagusia nahi pixkat kostatu intzitzaiola, ez? Bai. Eta zuei, zemoz, zure Andria eta zuzi? Ni nebri ez, ni erreza izan daneta etxeko, nahize moldatzeko, Jakarta batea bestea, errez izanaz. Beti izan dut, pare bat lagun bitxua salbuen, o kartan jogatzeko, o faitxo bat etxeko, oso ez dago. Baina ni, errez moldatzen az. Ni neupe betzaten Andre, zaten zanin, ondarrero junbiaz, ze baino guztua da. Asko, ez da korda betxen, Madrid ez da korda betxen, ja. Lehen gurasuk guazen, gurasuk ezik, ez da korda, jarutzen, biximoro, hemen eduten dugu. Eta Madriden orduan, hartu zenuten ostatuan kargu entzina zen, barko, eta zenbat urtean eraman dezu, esan duzu? Oetiru. Bai, oetiru urte. Ne puesto sinisten, horremeste denbora nuna zenik, baina oetiru urte. Eta suertik bidendu, ondala urte bi, hoxe. Etorri askun, jente batzuk etorri askun, traspasagoen gendun. Espaden duen, traspasagoen digan bate paki, ondigan, UNESCO, oiak etxen, hemen koskorra urteztan, UNESCO, koma idoz be. Baina, bueno. Eta, ostaldeko esperientzia zemozkoa izan da, ostaldian lanitearena. Pilotan lanitetik, bapaten ostalaritzan... Ostalime betiraz horrek, anedotak eta... Batek eskapatzu baik, bestik hori, bestik horbe baraz bai. Horbe, danetako jentin zautzezu, danetako. Eukiezu hola anekdotan bat, hola batekin edo beste... Batzuk eskapau nahi zan hoxe, beti xangaz gu, kobrago barik, zarreran, kobrago zut, beti bokaeran. Da bokaeran baina igual, bala, hostia, june, habitazioa zen, habitazioa utzik. Honek ez da paga, eskapara be. Claro. Goxan baga, sordana la urteten da be, zarreratik eta agur, hola gu geukiroz. Baina negozio gazu danetako, dana zautu guzu. Horre pedoten di. Eta zuek hartu zenuten ian ostala, gurasoak bertan ere zeuden lanian, edo... Ez. Ja, ostala gertu gintu nien,
gurasuk lanin bertan ostalin negoa zen, esateko morun. Bai, gu hartu gendu nina geuk, ja, bai, euran pisu euken, eta eurak bizitzen euran etxien. Bai. Da guge, aiagain ima, lehenko pisu habitazio egoazen, gelak egoazen, baina geutzaten bihen duen, ume bidaz da, gendun lehenko pisu dana geutzaten, bota dana eta geutzaten. Eta gero goixan, beste lau pisu egoazen, azke, arekin biharren. Esan handixe, ze, dan eta honitze emeretzi gelau gizon, un. Lopazak honek beste modu bat egun da honek ez di bertan bizi. Honetana guge labandexi behunkan, honek labandexin jabe holako zuitu, gela handi bat. Jabe, eta dana izarak eta dana kanpotik hartzen da, guge geu garbitzen duen, geu platxan eta duen, dana. Beste modu bat beharretzen da, guge amabi habitazin egun gazen bakarrik, amabi. Eta honek emeretzi egu ez. Jabe, ja, eurak batek gutxena gabazek gutxen da zarrerako, zabaltzeko, baina bizi inorzta bizian. Eta ze zonaldetan daukazten, Mariako ze zonaldetan? Neko zona zarra, latina eta albuen, Tirson Molina. Orain azkenen urtetan izena jasotzen nahi da. Bai, latina bai, exactamente, eta Tirson Molina bai. Ez eurak egongo usabak guztua daz. Esaten guen zentru dugu. Eta, bueno, ondaugen ostala gurik, daugez lau eta betzinoi, labandexia ez bost. Beste ostala daugezenak, ze daugez lau ostal daugez, beste ostala daugez planta bat bakarrik. Duen horre planta lehenako handixak horrek egun de 200 metro kuadrago edanela, baina guri dauge zarrera bat. Danak ostalekuk bakarrik sartzen di. Ez beste modutan igual, jenti bisira nahi, beste ostala bat. Baina honeaz ez. Eta entrevista amaitutzat emango dut, egongo balitz zerbait aipatu nahi dezuna edo pentsatzen dezula ez dugula horri buruz nahikoa hitzein eta esan nahi dezula, zure eskusten dut. Bale, ederto. Zerbait esan nahi bale maizu, Nik, ez, ondo da. Bizaten pixkan nervioso hongo nitxala baina, keba. Pasa lehen ontxestatzutena, euskara, klaro, euskara batua da, niri ondarroko kaleko euskari, eta geixak kostan den gaztan eri, igual zeu bai, baina geixak kostan den gaztan ulertzi bai. Baina ez baina ondo da. Ederto. Zure alabai ze saiatu zea irakasten, ze saiatu zea txikiak zeanean, ze saiatu zea erakusten edo lanak zenba balio duen lanitiak edo... Hori beti. Hori zer dan lana beti erakutzenik. Lanik baik ez da itxek. Eta nautzisako ez du xaban hori, agentzia viajes hori turismo ez du xaban, ondo. Eta beste txikixe bizkatako karra etxan da, eta honek biharren, egon da kamarera egon da, eta ontsa hasi ez du xaten hon, ez da ez du xaten hon. Ondarrua etorri da. Bai, txikixe, ondarrun badaru ia denporia. Gure ama hil zanetik hemen. Ondala behatzi sortzi urte ama hil zala, hemen gelitzu zen. Mutila zapurtu gan. Eta, baina hemen, etxien daun. Eta, zuek orain dela 2 urte etorri zinaztenean, ze nola eta suertatu zen, esan dezu traspasatzeko aukera egon zala? Bai. Ostala, beste nausi batzui traspasatzeko, eta horrekin, zuek honea etorri zinazten, ez? Zure gurasoen etxea. Bai. Eta ze suposatu du ondarrua etortziak Madrilen hainbeste urte eman ondoren? Zer etxea ez dan ez? Zer suposatu izan? Hombre, nik burun neukan, xarra erotzi, hona etorri benitxana. Nebre hori izan, bueltan ostea etxea etorti ostea be. Da hori oportunidade eukine banean, ez azten nebri duk, zen eban. Eta etorri baino guztua, Guztua, zer nik urte asko nio kanpuen, egixe da hori. Baina nik sekulu ez dute pentsatiaz, ondarruaz pentsatiaz. Eta neurek pentsa, batzuk bai, bestatzuk ez, nire kuadrilegat, nago gaztetako kuadrilla bardinaga. Txikitu guan, da, haute besti, Zuk ustezu horrek ere laguntzen duela Bai, lagundu guztagoa, zauz.
Ze Madrilen ja lagunak ingo zen ditu, enbeste urtean, Bai, han betxesoz, gaina bertan barrixun, tirzen bolina, klaro, tiru urtin zautzezu, nino isilik ena giltzen da. Ena giltzeko isilik edo ordin zautzezu bat, jente guzti, batea eta bestia. Baina gero, hone lantzemina arakuten gazen egin, jutena barrixurik gutena az da, antxe, bate izahati eta besti izahati eta dago lantxek. Osondo. Eta zuretzat, horrela, atzera begira, ze eman dizu pilota munduak? Pelotik emostan eri, dana. Pelotik emostan dana. Ni beti ikusta izan gazta, toguixak ezautzi, eta dana, postasune, egin dezun, pelotan beste ofizio mure, lantzimein igual herneak osas bateaz o bestiaz, hori normala, baina pelotan dana mostan, ni peloti gustuan az pelota xixatiaz. Eta berriro jaioko bazina, esan duzu? Bai, esatzu lehen beho. Pelota xe, bestelanik avioneko kamareru. Ze guztien gazta, asko guztien gazta, nintzate, esaten da beni, behatzi ordu zeixan guten gazta. Guztua guten az, avionine guztua. Piloto asko ez dixabe gorata, nire zatxe. Hortako, zoen lanunak piloto nintxuri geixabe. Eta gaur egun nola ikusten duzu pilota mundua? Txarto. Peloti zestu da benire, baina txarto. Ze gaztik erutak itxia, entzaxaten dabe, claro, zestuke asko balixorau, zestuke 200 eurotik geixa balixorau. 400 euro, gazte bat izelan, ez da juguetetxo bat, o baloi bat zeman loxotzu, 80 euro, o 50. Baina, jolin, zestu bat 200 euroko, eta apurtzen gatzu, otan dala, eta ez da nara salidek ez da frontoidik ez da zabaltzen. Frontoidik ez para zabaltzen, zestu penire, neharretxe gure, eta geure pelotire. Urte pilu, egunak eta egunak daruz, hainbeste urte, hasi izan ez zestu, eta galdun gora. Penire baina galdun gora, geldi galdun gora. Da hori, injarraskora zetxen, lagun batak totolo urrutia, ez da itxe zautzezun. Urrutia garnikarra. Horre bezestun gora beren, da egutxe txontxo de Portugaleten hori ikiban, kriston esposo zinoi, lota gora beren, da zestu eta eute bestite. Horta biz, bizkate laguntzen, zestu ata nahi dabe, baina zestu gatateko frontu izabolda dutxo, eta frontoek ez para ezabaltzen. Zestu hilera. Benio, baina, ezin jozu zineztu behin, pelotan zestu jokatu zute, zestu desaparezio. Ez tozu zineztu betxan, baina ongo martxan, ez para bezabaltzen, lehen 12 frontoigo bazen. Frontoi bidaz bakarrik Ameriketan. Dania, justu guztun dabil, Miami, iruila bete ez da izan bat zabaltzen daben, dana eta biz, dana eta zabaldute, hoxe permisu jokatzen momentun latetzen hori makina gero, tragaperraza gero horre latetzen momentun, zestu genduk gura be. Penire, baina, ni modo. Eta esaten duzu saiatzen nahi diala batzuk eta bestiak pixkat muitzen bultzatzen edo suspertzen. Bai. Hoxe esatu, bate hori Josemari Urrutia Totolo. Horrek hor dabil, naixan, entzuen peloti usta batateko. Baina, lagundu, pultza baina frontoi dispara zabaltzen jaidak hau. Eta esku pilotakin konparatuta? Esku ondabil, esku beruz du, Esku asko bajara, eta bajan gora. Esku beruz du. Hain jaz, deporte asko eta jentik lehena gugaztek inanin, gente frontoi marginatak gutezan, ondarrutik eta mutrikutik eta gutezin, gente pilu partidu ikustea. Hone partidu bat pintzen dabe, marginena pintzen dabe, eta aurreko non itxan ipini benin, eta korredoreik ez da, umipe gazti behuten dite, gaztik eta horrek ez da, baina ez da, berotasunik ez da, lehenagoan jente nauzitxe kasi danak, eta zaparrari, korredorik, eta besti. Ez da, jentek ez da guten, zaharreri tamainun.
Eta bakarrik, Carmenat izanien, Gernikako jasat izanien, holantxe, bestelanik. Bai, jaiei lotuta edo. Bai, jaiei lotuta, exactamente. Bestelanik, peloti zestu bentsat, benire baina galtzen du. Zengo zagoa, hemen gure logoatxo izango zagoa, atxitsi izan zen, pelota eze. Zer zan hori? Eta ipa, nik usiko hemen, baina, bueno. Eta, zuk uste duzu zurea bezalako historioak nahiko ezautzen dialak? Hau da, pelotari jana kanpoa jundakoak eta hainbeste mundu ezagutatakoak pentsatzen duzu nahikoa ezautzen diala edo hemen, esan dut? Bai, hemen, berton, bueno, hemen, normalmente... Jendeak badakila? Bai, pelotan ibilitzaku, bai. Ondarrunde danok dakize, pelotan zein ibilidan, zein jan hemen, da zein jan Ameriketan, da dakize, bai. Bai, eske peloti, ondarruk peloti asko matxe izan dago. Dau, enten son. Base, hoxe bastan da, ja peloti, lehena ikustezen ondarroko frontoin ikustezen nun, beti zestuaz, o paliaz, zeo ze, baina, gaun geota gitxia. Penagarriz. Eta hainbeste pilota dela eta zure lana dela eta hainbeste bidaiatu izanak, ze ematen dizu? Zu konparatzea zure kuadriakoekin adibidez, agian ez diala ondarru ingurutikan atera edo, eta ikusten dituzu desberdintasunak? Ez da belak urten kanpora... Agian zerbait, agian itxiagoak edo... Ez, egin dut duzun. Nik eukido zubertik kanpoa urtetia, da nik beste bizimoro bat zautu dut, eta igual launak ez da bena zautu, hori bai, baina horreatxik, horreatxik kuadrian bagaz, ez gaz, bagexa, bezik itxia. Zuk igerri dezu, bueltatu zeanean, batzutan gauza galdu dituzula edo bazteket? Ez, lagun gora beran ero? Ez, lagun gora beran ez. Ez. Nik danakin, muntxo, juten maza panadeire, juten maza, horrek, neska gordazenak, pastelexako horrek, bateaz bestiaz, beti zaparraka, egin dut zuen. Beti zautzen, dani jente guztiei, jamon, danei, beti zautzen, kampunek Madridetan hona zenien, o Madrideko hona zenien, eupa. Nik handri lehenengo, Madridengo azinen, hona torten ginean, zatezan, lago zatxut, 200 bakarrik lago zatxut. Da, holanik, bateaz gelditxu, bestiaz gelditxu. Eskizaten, espana gelditzen, ostra, eski nire buru guztien dut, arrotu, ena zein. Da, ena ebengo, baina horretxetxik gelditxu nintzen, bateaz gelditxu nintzen, da, bestiaz gelditxu nintzen, da, horretxetxik ezaun dela un askokaz egizan da.